Arrastion den hori, laurak eta 2 minutu direnean hasiko gara abenduko osoko bilkuraren gai zerrendari aurre egiten. Beti egiten doa moduan, hasierako nire iragarkia, una información a los vecinos y vecinas que nos acompañen en su caso para trasladarles que tiene a su disposición los servicios de interpretación simultánea, aunque sospecho. Están arriba, sí. No les veía. Están arriba, sí. Están los aparatos a tal efecto necesarios, según se entra aquí a la derecha. Eta beste iragarki bat, udal talde politiko guztiak abisauta daude, baina hasierako gai zerrendan 234 garren puntu bezala, bageneukan Iñaki Amorrutu Martinez jaunak zinegotzi karguarioko eginda berri ematea, eta puntu hau osoko bilkuran gai zerrendako azkenengo puntu bezala eramango dugu, azken batean zinegotziari aukera emateko gaurko osoko bilkuran ere parte hartzeko eta amaitzeko osoko bilkura guztia bozkaketak eginez. Beraz, hasiko ginateke gai zerrendarekin, 233 garren puntuan udalbatzak 2016ko azaroaren 30ean egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta honesteko proposamena, ez du inork iradokizunik edo aldaketarik proposatu, behaz honetzitzat eman dezakegu, espaldi badu inork ez esaten. Urrengo puntura pasatuko ginateke, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparruan hain zuzen, 234 garren puntuan, itxuen pixka bat, ze esan diate zuzenduta daudela, bai. 235 garren puntuan, hainbat dekretuen berri ematea transferentzien bidez aurrekontu aldaratzeko buruzkoak. Batzordaren proposamena, hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Inork ez baldin badu eskatzen, urrengora pasatuko ginateke, 236 garren puntua, 4.776/2016 zenbakitun dekretuaren berri ematea, kreditoa prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordaren proposamena hau da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontuen aldaketaren dekretu honetaz jakitun geratzea. 2016 zenbakitun dekretua, 300.000 eta euro eta 84 zentimoarekin, 2016 hamargarren kreditua gehitzea gehitxo kirolak erakundaren inbertzioak. Euskal Autonomo Elkarteko 2006 legea ekainaren 30ekoa betetzeko. Inor, Kike Prada, zure da hitza. Eskerrik asko. Gracias. Kreditu habilitazioni dagokionez, bi gauza esan egin ituzke garrantzitsuak alde batetik. Gure ohiko salaketa, PMS-eko fondoak zertarako erabiltzen diren kontuan izan da, etxe bizitza sozialerako erabili beharko liratekelako eta berriro ere erabiltzen dira. Lehentasunezko helburu horretara 115 artikuluak bat gehiago gehitzen du, baina ez dugu ahaztu behar, hitzen interpretazio zuzena zein den, 115 artikuluan definitzen da ondasun eta errekursoen helburu esaten da, babes ofizialeko etxe bizitzetara erabiliko dela, hitzez hitz irakurtzen ari da artikulua. Eta, preferentemente dioen hitz horretara itzultzen gara, lehentasunez, alegia. Eta gure utzegitea bilatu arren, raen begiratu, eta lehentasunezkoak esaten du, lehentasuna daukala, edo zerbaiten gainetik dagoela. PMS-aren fondoaren lehentasuna ez dugu ikusten betetzen denik, ez gara kopuruetan sartuko. Jakin badakigu PMS-aren lehentasunezko destinoa zein dan, antzoki da, kulturretxea neurri txikiagoan, eta beste erabilera batzuk. Tarraen gaineran ere esaten du, ezagutzen den zerbait gehitzea dio. Aurkeztutako informazioaren gehitzea.
115. artikuluak espreski esaten du lehentasunezko erabilera dena dela eta udal honek ez du betetzen. Eta diskulparik ez duzue betetzen. Ez dakigu iruzurra deitu edo zer. Ez dago betetze maila bat eta honi dagokionez gogoratu behar da. 2016ko aurrekontuak onartu zirenean EH Bilduren laguntzarekin gure emendakin partzialak esaten zuen PMS-etarako laguntza etzela onartu behar, etzuela erabaki behar, alkateak baizik osoko bilkuran onartu behar zela eta hori ez da, etzen onartu ez da betetzen. Destino preferentea badakigu zein den. 316.000 euro, beraz, 313.000 barkatu, lurraren euskal legeak dionerako, eta ez da esaten lehentasunezko destinoa etxe bizitzena denik. Modu bitxia. Nola ulertzen den lehentasunezko hori 24 bakarrik eraman denean, gainerantzekoa antzokirako erabilida, getxo kiroletarako eta abar. Eta helburu nagusirako erabili ez diren kantitateak erabiltzen baldin baditugu, batzen baldin baditugu, 1.000.000 euro dauzkagu. EH Bilduk zuzkidura gehigarri bezala proposatu zuen APMS horretarako. Azkenean, gerta daiteke gure gazteek beraien etxe bizitza nahiak getxokiraletako garagardotegian, itotzea garagardo batekin edo getxo antzekira bisita bat eginez. Erreklamazio hau behin eta berriz ekarriko dugu. Legeak dioena betetzen ez den bitartean esango salatu egingo dugu udal taldearen iruzurra. Etxe bizitetarako fondo sozial honen erabilerarekin. Gauzak ez dira aldatzen, hori ikusten dugu. Eta beraz, behin gehiagotan salatu eta erreklamatuko dugu. Baita ere, esan behar da, emendakin honekin bilatzen genuela, eskuduntza plenoaren izatea, baina tamalez, etzen onartu. Eta dekretu honen bidetik badago beste gauza bat, erabilera, eskuduntza eta barri dagokionez. 108.000 eurotaz hitz egiten da hemen, udal eraikinen birgaiketarako garagardotegia komatxo artean. Batzorde berri emailean galdetu genuen garagardotegia bezala ezagutzen den eraikinaz, eta ia zertara erabiliko zen eta tamalez aurkitu genuen. Lur horretarako erabilerak, kirol erabilerak izango zirela edo sekula etzela garagardotegi bat izan, beraz. Antza, han egiten nuen hostelaritzako zona batean, kirol zona batean, bir kalifikaziorik gabeko lur batean. Lehenengo 5 minutu, baituzu beste bitzanda, jarratuko zu? Bai. Beraz, honi dagokionez gauza bat esaten dugu. Hostalaritzako zerbitzua ez zegoen ez planifikatua definitua beraz. Orduan, orain gure galdera da. Inbertsio bat egingo aldugu dugu, gainera PMS bidez. Garagarotegi erabilerakoak ziren eraikinak berreskuratzeko, zertarako garagardotegitarako, zer erabilera emango zaie lur horiei. Erabilera kalifikatzen baldin badira, zuzendaritza errektoretik pasatu behar dut, beraz, inbertsio bat egingo dugu jakin gabe zertarako, zenbat diru gastatuko dugu hemen, definitu gabeko eraikin batzuetan, lehenengo arrautza da, oiloa, ez dauka zentzu horiek, hain inbertsio handi bat egitea eraikin batean, erabilerak kalifikatu gabe egon da, edo gutxien zertarako erabiliko diren, asmo baldin badago, dagokion batzorde errektorean ez da baidatu dadila. Bestela eskatzen dugu ez egiteko inbertsiorik jakin gabe zertarako erabiliko diren eraikin horiek.
Horregon delako ostalaritza zerbitzu bat, eta hura etzegoen ez definituta, ez planifikatuta erabilera horietarako. Kudeaketa ederra, eskerrik asko. Hauz. Ignacio Uriarte. Alkate jauna, eskerrik asko, arratsaldeen guztioi. Bueno, el grupo municipal guk, Guk taldeari, esan, behin eta berriz esaten duzu ez dituzuela gauzak ulertzen, harrituta zaudetela, penatuta. Hori behin eta berriz esaten duzue. Nik ja zerbaiten normal bezala hartzen dut ez ulertzea harridura eta lamentua zuen ahotan beti daude. Araudiak, ez dakit zer esan duzun, hemen azaltzen den horrietan oso garbi esaten da. Fiskalizazio aldekoa noski, bestela ezintzen izan, baina eta irakurri egingo dut. Ez bada ulertzen beste arrazoi batzuk daude. Hitzez hitz irakurtzen ari da. Bueno, foru arau bat, bete behar duguna. Bizkaiko lurralde historikoan, kokatua, hemen. Alegia ez dago harremanik apirilean onartutako aurrekontuarekin. Hauek ondoren etorritako irabaziak dira. Hau denok ulertzen dugu. Beraz, ezakit harridura, zeren arau gainera, 2003tik dago indarrean. Zaharra ezagutu beharko genuke, ez dago inolako zalantzarik honi dagokionez, behar bezala eginda dago, diru sarrera batzuk daude, eta destino bat ematen zaie, azalpen guztiak eman ziren, Getxo Kirolaken batzorde errektorean. Han esplikatu zitzaizun zerbezera edo garagardotegia horrela deitzen zaio. Erabilerak zeudenaken dira, irisgarritasuna, kirola, korrubi atletismoa, udal polikiroltegieten eskuartze desberdinak, eta gehiago zehaztu daiteke. Batzorde errektorean azaldu zen bezala, edoan azaldu zen sakontasunarekin, baina hortik aruntzako 7 milioi euro daude kutzan eskura udalerri honetan edozein etxebizitza jardueratarako, baina horietako askotan aurrera pauso bat eman behar dira. Eta ona ekartzen direnean proposamenak horiek garatu ahal izateko, badiezko botatu behar da edo bozkatu. Balienteak izan behar da horretarako, baina hor desagertu egiten zarete hirigintza etxebizitza lorreko zinegotziak gonbidatu zaituzte ugaritan, busti zaitezten. Non eraikiko ditugu etxebizitzak? 7 milioi dauzkagu kutzan horretarako berehala esku hartzeko. Hor ikusi nahi zaituztet. Hau oso erraza da. Getxo Kirolakek bitartekoak eduki ditzan bere instalazioetarako. Antza ez zaizue gustatzen. Baina ez duzu ez da ere proposamen zehatzik egiten 7 milioi euro horiek kudeatu daitezen. Antza, beti dago zerbait, lamentu, harridura eragiten dizuena. Hori da, zuen erreakzio hona ekartzen den edozein proposamenen aurrean. Eta horretan gaude, zorionez beste udal taldeak era batera edo bestera prest daude lana egiteko eta akordioetara iristeko modu batera edo bestera. Gonbidatzen zaituzet, bide horretara bildu zaitezten. Zuen ideologia ekarri proposamen praktikoetara eta seguru akordioetara iristen garela. Eskerrik asko. Oso 2 minutu dituzu. Eskerrik asko. Leheni, bai, berriro lamentuekin enator. Baina ez jarri beste hona hotan, esan ez dugun ezer. Nik ez dut esan ulertzen ez dudanik. Inaxio, agian zuzara ez duzuna ulertzen lehentasun eskoak zer esan nahi duen. 2005an 2 milioi bat 720.000 eurotan erositako terrenuak Getxo Antzokira pasatzen da. Zuen etxebizitza politika Getxo Antzokia da. Fatxada bat da, batez ere.
Fatxada baino gehiago mozorroa. Ulertzen dugu ez duzu ulertzen. Besteen ahotan ezin dira jarri halako ondorio batzuk besteok esan ez ditugun gauzenako. Ohitura txar bat da hori, ezin da manipulatu. Bai, non eraiki dezakegun? Bantzokirako saldu dituzuen terrenuetan, baina hemen deno gauzak egin ditugu oso ondo, eta gaizki eta oso gaizki ere. Eta guk oso gaizki egiten dituzuen gauzetan zentratzen ari gara. Horietako bat, hau da, oso gaizki dago. Eta oso itxusia da etxe bizitzetako dirua honetara bideratzea. Etxe bizitza batzordean guk eskatu genuen lehenik txosten bat, etxe bizitza planaren aplikazioaren ondorioak azaltzeko orain arte zai gaude. Oso proposamen zehatzak dauzkago, baina ez dizkizuegu askatuko ikusi arte zuen nola lana egiten duzuen, eta nola funtzionatzen duzuen ikusi arte. Ez zaigu gustatzen, baina hemen dauzkazu aurrekontu presupuestak, baina zuen etxe bizitza politika getxo antzokia da. 7 urtetan zer egin da? Alango eta orain etxe bizitza sozialeko politika garatzen hasten zarete, beste udalerri askotan denbora asko daramatenean gu trenaren atzeko puntan gaude eta inazion, lasai. Gauza zentzudunak eta serioak apoiatu behar baldin badira diru hau erabiltzeko, egingo dugu baina ez horrela, eskerrik asko. Jose Barregi. Lehentasunez destinatu, baina horretarako jakin behar da nora destinatu, beraz aurkezten duzuenean hitz egingo dugu. Guk plan bat daukagu, etxe bizitza programa bat, Alangon, Iturrubarri, Benantzio, Sarrikobaso eta Barrean garatuko dena. Gogoratzen zara, orain 2 hilabete Iturriberriri buruz esan zenutena? Iruzur kontzeptua erabiltzen ari zara. Maila legalean erabiltzen baduzu, etxara zuzen erabiltzen ari. Zoaz erraera, gu badaukagu etxe bizitza proiektu bat, zuzkidurekin osatzen dena. Etxe bizitzak egin behar dira, zuzkidurak egin behar dira, eta mantendu badauzkagu zuzkidurak kulturalak, deportiboak eta abar. Eta zuk eta nik hirigintza planaren errebisio orokorra partekatu dugu. Zabat etxe bizitza egin dituzue getxon. Ez dut publikoki erantzuna emateko momentu honetan, ez dagokigulako, baina badakit ze momentutan erretiratu zinen zu foro horretatik, zemat etxe bizitzarekin. Tenemos que tener claro cuál es el proyecto. Beraz, talde bakoitzaren proiektuak ezagutu behar dira, gero garatu alizateko. Altxatu zina kolektibo baten bozeramale bezala, baina bai eskatzen dizuegu, aurkeztu zuen planak. Zeren jende gaztea inguruko herrietara ari zaigu joaten etxe bizitza eraiki dutelako. Etxe bizitza eraiki dute inguruetan. Eta bai bermatzen dizugu PMS-en dagoenarekin, metalikoan eta lurrean dagoenarekin, etxe bizitza programa bat garatu dezakegu, baina pleno honetatik pasatu behar dute gauza askok. Eta zuek oraindik hemen ez besterik ez duzu esan. Urrengo puntura partzen gara beraz. 227. puntuan, Getxo Kirolak, tearen instalazioetan zerbitzuak emateagatik eta kirol eta kultur jarduerak egiteagatiko tasaren zerga ordenatzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, behin-behinean onestea Getxo Kirolak tean zerbitzuak emateagaitik eta kirol eta kultur jarduerak egiteagaitik sortutako tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa. Aldaketa horrek, salbuespenak eta obariak deritzan 4. kapitulu hori egiten dio, eta hortaz proposamen honen erazkiraren esan nahi jarraituz berriatziko da. Oroar, honako aldaketa hauek egingo dira. 6. artikuluan, araututako obaria jarduera fisikoko ikastaroen erabiltzaileei ere aplikatuko zaizki. Orain artean, obari horiek jaso ez badituzte ere. Obariak eskatzekotan aurkeztu beharreko agiriak lehenagoko urtekoak izan beharrean lehenagoko 2 urtetakoak izango dira. Familia hogarin titulua dutela ziurtzatzen duten abonatuei aplikatu zaien obaria deseustatua da.
tasa kobratzea kudeatzeko modua aldatu eginda. Hala, aldaketa egin eta gero behin nobari fiskala aplikatuta kobratuko litzateke. Azkenaren buruan, baremoen taulan agiri dien nobariaren eunekoak, errentako zenbatekoak eta errenta bera kalkulatzeko erabiltzen den kideen kopuru aldatuko dira. Bigarrena, behin betiko onartzen denean, aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean toki ogasunak aurretzen dituen abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zeratutakoa betez. Hirugarrena, abenduaren 16ko 2005 foru arauaren lehen adierazitako 16. artikuluan zeratutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau, ukitutako ordenantza fiskalaren bertzio berriarekin batera jende horren erakutsiko da, udaletxeko honetako iragarkitolan 30 egun baliodunez. Horrela, interesdunak espedientea estertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin ahal izango dituzte. Lokarrena, jende horreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Azken iragarkia argitaratu eta horrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi. Alderdi Popularrak proposamen honen aurka bozkatuko dugu eta arrazoi bategatik funtsean. Azken urte honetan, behin eta berriz, familia ugarientzako laguntzak erretiratzen ari da, ez dugu ulertzen. Erretiratu diren, higiezinetan zeuden laguntzak, familia ugarientzat, musika eskolako sarreretan, eta gaur, getxo kiroletarako familia ugarientzat, zeuden laguntzak ere erretiratzen dira, eta arartekoak berriki egin duen salaketaren ondoren gainera, familia ugarientzako tratamentu berri honek, kaltetzen duelako gero eta gehiago talde honen egoera. Neurri fiskalak beharko lirateke familia ugarientzat ere. Araudi berri honetan badago bonifikazio erregimen edo bari erregimen, laguntza erregimen berri bat, beste kolektibo eta jarduera batzuentzat, eta erregimen berri bat finkatu da. Hau da bat, beste batzuk egon daitezke, baina udal honetan gertatzen den, ezakit beste batzuetan gertatzen den. Zeren ezagutzeko ze laguntza mai gainean utzi nahi dut gaia, udal honetan laguntza lortzeko master bat egin behar da. Adibidez, heziketarako laguntza jasotzeko kontuan edukitzen da balore katastralak. Bertan bizi diren pertsonen balore katastrala. Alokerarako laguntzak eman direnak baita ere, kontuan hartzen da 25.000 euro gordin irabazte urtean kide batek musikako beketarako, seme alaba bat daukaten familientzat 13.000 euro, gehienez edukitzea eta getxo kireletarako gaur 11.000 euro hartzen dira erreferentzia bezala. Orduan, getxo kirolaken laguntza eduki dezake batek, baina ez du agian edukiko ez alokerarako, ez hezkuntza, ez musika eskolarako, hori harrigarria da. Orduan, laguntza gauza batzutarako, beste batzutarako. Adibidez, odietarako, zaborretarako, salario minimo interprofesionaleko 1,3 soldata azpitik eduki behar duzu. Saneamenturako kontuan hartzen da horrea, RGI jasotzen ote duzun. Ez balore katastrala, ez abar. Aparkaleko tutelatuentzat alokere individual bat hartzen bada, pentsioez kontributibo hartzen da erreferentzia gisa. Baina gela bikoitza baldin bada jubilazioko pentsio minimo hartzen da kontutan. Etxez etxeko laguntzaetarako beste sistema bat, ludotekarako, hori gaztentzat eta umentzat da kontuan izanik, kontutan hartzen da, RGI jasotzen ote duzun. Nik 10 sistema desberdin kontatu ditut eta daudela hemen laguntza jasotzeko. Hori ez da normala.
gogoeta bat ireki nahi dut, homologatu ditzagun, pertsona batek bere egoerarekin eduki ditzan 10 lagun, baino ez, 10 modu desberdin jauekin bat, bi ez, master bat behar da hemen zertarako, ze laguntza motatako eskubidea daukan batek ezagutzeko. Paula Mieba, guketik ere esan, zalantza asko eragiten dizkugula, ez Eduardo Andradek esan duenak bakarrik, baizik, ordenantzaren aldaketa nola eginten kontuan izan da bere momentuan batzordera eraman behartzen, baino erretiratu egintzen, epe gehiago eskatu zelako lanean jarraitzeko, eta pentsatzen genuen, musika eskolako bekekin jarraitu zen bidearen antzekoa jarraituko genuela, ura funtzionamentu oso ona izan zen, eta ez, berriro, dagokion batzorde errektoreari edo batzordeari eramantzaio onartzeko, zeren talderen batekin akordioa lortu delako besteak kontuan eduki gabe. Ekarpen pare bat egin genituen, teknikoak zirenak eta onartu ziren, aldatu dira, baina irizpide politiko bat eduki beharko litzateke, baina horrez gara sartu, zeren edozein gauza eginda ere, batekin trato itxi da eta besteak kanpoan geratu gara. Gu ere, aurka gaude beraz, bi arrazoirengatik alde batetik testua oso nazia da, Andrade jaunak esan duen bezala, oso zaila baita ulertzea nola eskatu behar diren laguntza hauek, kexa desberdinak egon dira, eta bigarrenik baita ere, beste taldeon parte hartze murritzagatik beste era batera tratatu behartzelako gainera, uste dugu, gauza etzela izan behar bakarrik, onuretan bakarrik ordenantza aldatzea baizik, ordenantza osorik aldatu beharko zen, batez ere kuotei dagokionez, bazkideen kuotei dagokionez, adibide bat, honi dagokionez, ordenantzak finkatzen dituen kuotak familientzat, guraso bakarrekoentzat, edo 65 urtetik gorakoentzat, erabiltzaileen gaitasun ekonomikoari erantzuten die kuota horiek uste dugu ez, eta horren beste gertatzen da baita 26 urtetik azpikoen kasuan ere. Baita ere, iradokizun batzuk egin dizkigute, badira pertsona batzuk esan digutenak, etzaiela ondo iruditzen, ondo berdin ordaintzen jarraitzea, ikasketa zonara joan behar baldin badira. Alegia, ikasketa zonara joan nahi baldin badute, eta instalazio zora sartzeko bezala ordaindu behar denezkero, beste erabatera jokatu beharko litzateke. Gure ekarpenarekin geratzen gara, badauzkagu ekarpenak, badaukagu estrategia, eta batzuk uste duzuen, baino fondo politiko gehiago daukagu. Eta hain zuzen hitz egiten egon gara, gure gazteak lan merkatura berandu sartzen direla, etxe bizitzan ere arazo handiak dauzkatela, eta pentsatu dugu kuota murritzako bat beharko luketela, baina ez da egiten. Beraz, dauden kuotak ez dira progresiboak. Ez bakarrik familia ugarien kasuan, baizik ez dira progresiboak, eta ez diote erabiltzaileen gaitasun ekonomikoari. Eta onura hauekin nolabait paliatu nahi dira. Eta beraz, guzti horregatik aurka bozkatuko dugu. Ibon Rodríguez. Arratsaldeon. Gure ustez ordenantza honetan biltzen dira gaixi gozoa nola izateko. Batetik alde hona badauzka eta batzuk dira 2016ko aurrekontuen inguruan lortutako akordioak ekarritako abantaila bat, eta hori hemen ez da aipatu, baina guretzako nahiko garrantzitsua da, eta da, bitarte ekonomiko urria dauzkaten pertsonek, getxo kirolakeko bazkide izateko izan ditzaketen obariak, kirol ikastaroetara ere zabaltzen direla, eta hori benetan garrantzitsua da guretzat, eta hori da ordenantza honetan ikusten dugun alde positibo bat.
bada, gainera guztiz logikoa da, ze azken finean laguntzak lortzen baldin badituzu, fadurako edo getxo kirolakeko, bazkide izateko, baina gero kirol ikastaroetan ezin duzulako parte hartu, dirurik ez dakazulako, baina horrek ez daka inolako logikarik, eta gauza hori ointxe konpondu itzen da. Bestetik, badago beste hobari bat egiten dana, eta da, ordainketa mota aldatu egiten da zeharo, lehenengo ordaindu inbehartzan gero hobari askatu, eta hobari ematen bat zizuten getxo kirolak itzultzen zizun dirua, oain justuz kontrakoa ingo da. Lehenengo egiten da hobaria, eta getxo kirolak ematen baizu hobaria, gero iaz duzu ordaindu behar. Hori ere, bitarteko ekonomiko hurria dauzkaten pertsonez da gauza garrantzitsua izango da, eta gure ustez da balorean jarri beharreko zerbait. Eta hemen aipatu den beste gauza bat, gure ustez ez da horrela gertatzen. Hau da, familia ugariak ez dituzte laguntzak galdu. Familia ugarien laguntza egindana izan da errenta erabilgarriaren arabera jarri. Hau da, hobariak neurtzeko edo emateko momentuan kontuan hartzen dira, bai errenta erabilgarria eta kontuan hartzen da familiko purua. Logikoen ez dana, da famili bati 3 edo 4 seme alaba izateagatik dirua ematea edo hobariak ematea kontutan hartu gabe familia horrek dauzkan diru iturri gabe. Eta hori da zehazki kendu dana, baina bestea mantendu itzen da. Horiek dira ordenantza honetan ikusten ditugun alde honak, baina ordenantza honetan ere aldetzarrak ikusten ditugu. Edo behintzat ordenantzan bertan ez badira aldetzarrak ikusten, bai islatzen dira aldetzarrak. Eta da adibidez, aurrekontu akordio famatu horretan ere, getxo kirolakeko tarifen inguruko akordioa ere lortuko genuela esan genuen, eta hori da lortzeko gai izan ez garena. Eta ez dugu lortu ez sinatzaileok, aurrekontu akordioa sinatu genuenok, gai ez garelako izan akordio batera heltzeko. Ez dugu lortu batez be gobernu taldea beste hainbat gaietan bezala berandu ibili delako eta atzetik ibili behar egon garelako, behin atzetik aber noiz lortuko dugun akordio hori. Horregatik ez dugu lortu. Aitortu behar dugu borondate ona sumatzen dugula, ala espero dugula, eta horren ondorioz, bai gobernu taldearekin eta adostu dugu, martxoan berriro ekingo diogu tarifen inguruko hausnarketari eta negoziaketari. Baina bitartean, ordenantzan alde honak ikusten ditugunez eta alde txarrak islatzen direnaz, momentuz guk abstenitu ingo gara. Gero, tarifen inguruko benetako akordio bilaketa ematen denean, eta horrek ez du esan nahi akordioa lortuko denik, baizik eta behintzat gauzak bere momentuan, garaiz eta ondo egiten direnean, heldu daiteke gure baietza. Momentuz, abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Esker. Álvaro González. Arratsaldeon. Bueno, en el año 2012... 2012an egun indarrean, getxo kirolaken indarrean dagoen ordenantza onartu genuen, eta hor sartzen ziren instalazioetara sartzeko tasak eta lanbide arteko gutxieneko soldata oinarri hartuta. Garai hartan getxo kirolan konpromisoa hartu genuen, ordenantza honen eragina neurtuta, bai alderdi ekonomikotik, bai tramitazioaren aldetik, proposamen berri bat landuko genula. Eta gaur proposamen hori, hausnarketa horren ondorio den hori dakarkigu ona. Kontseilu Errektorean azaroan guztiei aurkeztua. Aldakuntza honen arrazoia zein da? Bueno, gorputz heziketa eta kirolerako sarbidea zabaltzea biztanle guztientzat. Hala, hobarien taulan, hobari hoietarako eskubidea zabaldu egiten da, 100% diru sarreren kalkulotarako familia kopurua zabaldu egiten da. Kirol ikastaroak ere sartzen da, EH Bilduk ondo esan duen bezala, eta azkenik badago, salbuespenak eta hobariak eskatzeko izapideetan aldaketa bat, badirudi, irudi lezake ez dela oso garrantzitsua, baina, hobari hauek beharko dituzten pertsonentzat
bai izango dira garrantzitsuak, adibidez, dirua itzultzea eskatu ordez, obaria hori lortzeko eskubidea daukazuleko, aurrena obaria aplikatuko da eta gero ordaindu beharko da dagokion tasa. Horrek berekin ekarriko du, egoera horretan egongo diran pertsona horiek ez dutela diru hori aurreratu beharko, eta diru hori behar handiagoetara bideratu ahal izango dutela. Eta Eduardo Andradek aipatu duen horri dagokion familia ugarien kontua erretiratu dela. Errenta aintzat hartu beharrean egon gara eta horregatik egin dugu aldaketa hori. Baina 2012an esan bezala, oraingoan ere, ordenantza berri honen eraginan neurtuko dugu, bai alderdi ekonomikotik, bai organismo autonomoaren lankargari dagokionez, eta hala badagokio, salbuespen eta hobari berriak aplikatuko ditugu biztanleentzat eta bai organismo autonomoentzat beharrezkoak badira. Bozketara pastzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, guk getxo eta alderdi popularra beraz honetzita geratzen da, proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara, 238. puntuan zuzen, aurkeztutako reklamazioak ebatzita, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren udal ordenantza fiskala arautzailea aldarazita, behin-betiko honesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, ezestea, sarrera registroko zenbakia 24.782.2016 duela Antonio Tena Núñez jaunak egindako reklamazioa. Behin-behineko onespeneko erabakian propositutako aldaketa bat etortzen baita. Abenduaren 16ko, 2005 foru arauan, tokiko gasunei buruzkoan eta ekainaren 30.889 foru arauan, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergari buruzkoan, esarritakoarekin, honekin batean dakarrela espedienteen aldean daukan txosten juridikoa zuzenezten den bezala. Bigarrena, behin-betiko honestea hiri izaerako lurraldetako balio igoeraren zerga araupetzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa. Espedienteak barne hartutako testuan ezarritako baldintzei jarraiki. Hori guztia Tokio Gasuni buruzko abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 16. artikuluan ezarritakoarekin bat eginez. Hirugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea ordenantzaren aldaketa behin-betiko honesteko akordioa, eta baita aldaketari buruzko testu osorik ere. Horre guztia 2017ko urtarrilaren batean ondoriak izan ditzan. Laugarrena, interesdunek dagokion administrazioarekiko auzi errekurtsoa ezarri ahal izango dute akordio honen aurka aipatutako jurisdikzioa araupetzen duten arauek ezarritako eran eta epeetan. Ignacio Uriarte. Katiana, mi esker, arratzaldeon guztioi berriro. Kasu honetan, ordenantza honetan, alegazio edo reklamazio bakar bat egonda, ikusi duzuen moduan hilabete honetan. Labur bilduz, bakarrik azalduko du zer reklamazio izan zen, eta zen izan den hor txosten juridiko garbi eta ondo egina badukazu irakurrita, komisioan ere azaldu den zen, baina, guztiok entzuteko, labur bilduz, harira joango naiz azaltzen zertan datzan alegazioa, alde batetik, eta irakurriko dut erreklamazio egin zuenak, idatzi egin zuena, zerga likidatzeko, berak eskatu zuen, 3. artikuluari idatz zati bat erazteko zerga egitateari dagokiona urrengo eduki honekin. Zerga likidatzeko udalak egiaztatuko du eskuraketa eta eskualdaketa eskrituretan azaltzen diren kontuak aintzat hartuta eragikita horretan lurzailen balioaren beretako gehikuntza gertatu den ala ez. Eta txosten juridikoan hor arrazio guztiak ematen dira eta ondorioa nahiko garbia da eta guztiok ere badakigu, baina ondo da entzutea, ondorioa da
ezinezkoa dela udalak zerga bere ordenantza fiskalean arautzea, zerga egitatea eta zerga oinarria foru arauan ezarritakotik kanpo, legez kanpo aritu gabe. Beraz, garbi dago, ez dakit ulertu duzuen ondo, baina irakurriko duzu berriro, uste dut denbora daukagula, decía que para la liquidación del impuesto al ayuntamiento era la reclamación que hacían. Hitzez irakurtzen du egindako alegazioa eta txosten juridikoaren ebazpena. Y la contestación, después de todo el informe jurídico, que es bien claro, yo creo que bien realizado, la conclusión, después de todo el informe jurídico, que todos conocemos, pero es bueno aludirla, la fiscal configurando el hecho imponible y la base imponible al margen de lo establecido en la norma foral sin incurrir en ilegalidad. Por tanto, no ha lugar esa alegación, no ha lugar tenerla en cuenta. Beraz, ez dagokio alegazio hori aintzat hartzean, baizik eta gaur ekartzen den bezala ekartzea osoko bilkura honetan. No auskatu edo ez dakite itxutxailek ondo zer gertatu den hor, baina erderaz ere esan dut, así que, venga, mila esker. Barkatu. Beste, Eduardo Andrade. No, Ignacio, es que había un problema de traducción en el... Que no estaba traduciendo lo que... Itzulpen edazo bat egon dela dio Eduardo Andradek. En las bancadas. Gracias, señor alcalde. Simplemente manifestarle que nosotros vamos a votar en contra de este impuesto. Guk kontrako bozka emango dugu. Duela 2 hilabete proposamena osoko bilkura honetara iritsi zenean ere esan genuen. Hemen zergaren igoera bat dago. Horregatik duela 2 hilabete emendakin bat aurkeztu genuen, zerga honen tarifa jaisteko eskatzen genuen, baina ezezkoa eman zitzaion. Eta getxon katastrofoa aplikatuta zuek zergak aldatzen aritu zarete eta igo egin dituzue. Horregatik gu aurka gaude, proposamen aurka gaude. Eta gainera, herriko biztanle batek egin du erreklamazioa eta gure ustez modu koherentean agerrarazten du errealitate bat. Eta, zerga honen bidez, ondasun batzuk edukitzea bera, edo ondasun batzuen transmisioa grabatzen ari da. Gizon honek adierazten duenez, ondasun batzuek balioa galdu egin dute, eta balioa eta prezioa jaitsi duen zerbaiten gainean zerga igotzeak ez dauka zentzu handirik, eta reklamazio hori hainbat lekutan eginda, eta orain ebazte bidean dago hainbat erakundeetan. Eta hor eskatzen dena da, benetako balioa hartzeko erositako balioa, eta orain transmisioa egiten den momentuan duen balioa, eta zerga horren gainean aplikatzea. Erantzuten da, foru arauak ez duela aukera ematen hori egiteko, baina gure ustez, alegazio honetan adierazten diren arrazoiak gure ustez aintzat hartzeko modukoak dira, eta batez ere modu ezkutuan zerga honen igoera dakarrela. Beste bozera male hitza. Bueno, eskerrik asko, alkate jena. Hoy es un día de... Gaur getxorentzat egun garrantzitsua da. Zerga ordenantza berri bat onartzen da, eta gobernu taldearentzat behintzat egun pozgarria da. Kasu honetan gainera, batzar nagusietan alderdi jeltzaleak eta alderdi sozialistako Euskadiko Ezkerrak onartutako arau baten ondorioz. Eta ondasun bat transmititzen den bakoitzean, hiri ondasun bat transmititzen den bakoitzean ordaindu beharreko zerga du
helburu. Horren bestez, zerga igoera orokor bat da, eta gure ustez oso arrazionala ez den modu batean. Bide batez, salatu nahi dugu ogasun zinegotziak plagioan erortzen ari dela. Eta gainera mugatu egiten dituela arau honek dituen aukerak. Eta biztanleen interesei begiratu gabe. Horregatik eskatzen diegu zerga politika diru bilketarako erabiltzeari utz diezaiotela, eskatzen diogu. Azaroko osoko bilkuran beste aukera bat aurkeztu genuen, zergaren jeitsiera bat zekarrena eta ez zuen aurrera egin, horren bestez kontrako bozka emango dugula adierazten dugu. Inesio Uriarte, orain bai. Bai, alkate jauna, eskerrik asko. Bueno, no vamos a reproducir el debate del... Bueno, ez dugu berriz errepikatuko, hau onartu zeneko osoko bilkura hartako eztabaida hura. Badago hemen tipo baliokide gomendatu bat, ze katastro balioak aldatu egin dira eta balio berri hoien arabera kalkulatzen da zerga hori. Guk zuzenean tipo bajuagoa proposatzen genuen. Eta praktikan aurreikusita bezala ateratzen balin badira gauzak, zerga bidez diru gutxiago bilduko da. Bai, errealitatea hori da. Bi azken urteotako likidazioen taulekin konparatu genuen eta emaitza arrazionalak iruditu zitzaizkigun. Hori da benetako abia puntua. Hortik kanpo, egiazkoak ez diren gauzak esatea da. Egia da kalkulo horietan badagoela errore margin bat, baina intentzioa, asmoa ez da zerga gehiago biltzea. Gainera, beste hobari bat gehitzen da. Beste aukera bat gehitzen da. Mortis kausa bat dagoenean, 12.000 eurotik 18.000 eurotara pasatzen zen, eta beraz hor atalasea haunditu egiten da. Eta horrekin, zerga honetan gutxiago ordainduko duten jendearen kopurua igo egiten da. Eta besterik ez, alegazioari dagokionez, ñabardura tekniko bat, txosten juridikoak ere esaten du, foru arauak ez digu aukerarik ematen. Hau nahiko teknikoa da, baina zerga batzuek benetako plusbalia grabatzen dute. Onura bat izan baldin badezu, ordaindu egiten duzu, edo desgrabatu, edo pena delakoa, baina hau ez da horrelakoa. Honek ez dio begiratzen zuk onurarik izan duzun, edo ez. Kasu hontan esaten dizuna da, hiria evoluzionatzen ari da, hiria inbertitzen ari da, eta zu... Te ves beneficiado, o... Eta hiriak hobera egin du eta zuk onura hori jasautzen duzu eta orduan hortik zerga hori. Behar bada balioak jetxi egin dira, baina hiriak hobera egin duenez hor balio aldaketa bat egonda eta beraz alderdi horretatik zerga bat grabatzen zaio biztanleari. Baina badaude beste zerga batzuk, beste araudi bat aplikatzen dutenak eta plusbaliari begiratzen diotenak. Baina kasu honetan ez da horrela. Hemen funtsean dagoen filosofia beste bada. Zure ondasun horrek bere prezioak eta balioak, balioa eta prezioa hobeak ditu, hiriak egin dituen inbertsio horien ondorioz,
Eta zuk momentu horretan, transmisio horretan parte bat hiriari bueltatu behar diozu. Ni hor ez naiz sartzen egokia den edo ez, baina hori da kontua. Eta foru arauak argi dio, txosten juridikoak ere bai, erreklamazio hori ezin da aintzat hartu. Dirua irabazi dudan edo ez begiratu gabe aplikatzen da zerga hau. Nik ulertzen dut nahiko teknikoa dela, nahiko komplikatua, baina Eduardo, zu zerga kontuetan aditu balin bazera, seguru ulertzeko moduan zaudela. Bai, Eduardo Andrade. Txen. Gracias, señor alcalde. No, ya me gustaría ser experto en algo en esta vida. Nahiko nuke nik zerbaitetan aditu izan bizitza honetan. Legearen izena da hirilurren balioaren gehikuntzari aplikatzen zaion zerga. Eta beraz, hirilurren balioak gora egateagatik aplikatzen dela zergak eta hori esaten da arrazoian. Beraz, behar bada, zure esplikazioaren arabera, izena edo esplikazioa edo zerbait aldatu beharko litzateke. Baina, hirilurren balioaren gehikuntzari buruz da zerga hau, eta hala ulertzen da, ezta? Baina gero, zerga hori nolago ezatzen den, hor dator kontraesana. Udalak urtean ehuneko hainbeste igotzen du, eta igoera hori aplikatzen du, eta horren gainean zerga bat. Nik ez dut berriz duela 2 hilabeteko eztabaida berera itzuli, baina zuek tarifa eguneratzea den hori nik berriz diot, zerga honen ezkutuko igoera bat da horregatik, bozkatuko dugu kontran. Besterik gabe. Santiago Sainz. Eskerrik asko. Ignacio. Ignacio, zure argudioa azaldu duzu, tipoaren justifikazioa eginez eta aurre ikuspenak adierazi dituzu. Eta, esan duzunez, diru bilketa bera izango dugu eta presio fiskal bera mantenduko dugu biztanleengan eta, eurek esaten dute gehiegi, zerga gehiegi ordaintzen ditugula. Ez dituzte hainbeste zerga ordaindunak nahi. Horregatik nik azaroko osoko bilkuran egin bezala zerga jaitsiera proposamen bat ekarri nuen. Batez ere katastrofalioi lotuta. Horrez gain, 130ko obaria ezarri omen diozue hiri ondasunen transmisioak mortizkausa egiten direnean. Baina nik esaten nuen, kopiatzen ari zinela eta gaizki gainera. Ze foru arauak dio, edo, eskuzabalagoa da, obari hau izateko eskubidea duten pertsona hoientzat. Ze dio, ondorengoak eta adoptatuak direnak ere bai, aukera dutela, eskubidea dutela horretarako, eta zuek hori ez duzue jaso. Beraz, foru arauak gainera 100% egiteko aukera ematen dut, eta zuek 123 mugatzen duzue. Hoiek, gauza objektiboak dira, eta nik uste oso argi daudela, eta baita gure jarrera ere, eskerrik asko. Bai, zure itzan da ekozu. Txefalanda? A mí también me ha quedado claro. Zerga politika ez da soluzio magiko bat, baina zenbait kasutan balio du berdintasun ezak orekatzeko edo arrakalak berdintzeko. Zergaren izenburua niretzat oso ondo ezarrita dago.
jabetza lapurreta da? Ez, baina ordaindu egin behar da. Plusbalia egon edo ez, jabetzaren gaineko zerga bat da hau. Eta hala da, kitxo. Eta hobariak suspenditzen direla? Batzuk bai, besteak aldatu egiten dira. Batzuek, galtzen atera gara, balio katastralaren eguneratze horretatik, baina, ni adibidez, 7.500 euroko balioa zuen etxebizitza batean bizizan naiz, azken 19 urteetan, eta oso baldintza egokietan. Eta, etxebizitza horren balioa altua zen. Eta, lehen esan dudan bezala, jabetza ordaindu egiten da. Esan zaigu gure kode genetikoan ezarrita daukagula guk zergak igotzearen kontu hori. Baina nik uste dut ezetz. Batzuek uste dugu zerga batzuek igo egin behar direla, inolako zalantzarik gabe. Behar bada, igoera horretan motz geldituko ginen 200.000 eurotik gorako balio katastrala duten etxe bizitzoietan. Marxismo-leninismo iraultzailea ukitu gabe urrunago joan gintezkela. Zuk zure parte hartzean, pozaz hitz egin duzu, egan naiz gaur inuxente eguna izan, eta egia esan gai hau oso serioa da nire ustez. Hori bakarrik esan nahi nuenik, gauza nahiko serioa dela, eta katastrozoaren kontua behin eta berriz agertzen den gai bat da, eta ez nituen argudioak errepikatu nahi, baina gertatu da gertatutakoa. Eta, batzuk kamera baten aurrean jartzen direnean, piztu egiten dira, gora etortzen dira. Baina, ez datoz bat errealitatearekin, hori bakarrik. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu guk getxo kontra, Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz onetsita geratzen da proposamena, eta urrengo puntuera pasatuko gineteke mozio eta interpelazioen esparroen zuzen. Ointxe bertan, guk getxoko bozera maleak adierazi dit 200 eta 201 puntuan dagoen mozioa bertan behera usten dutela, eta beraz guztiok jakin dezagun mozio hori ez dagoela gai zerrendan, eta beraz berri honekin juten gara aurrera. 200 eta 39 puntuan zuzen, guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa dekogu hirigintzari buruzko aldaketak egiteko proposamenen gardentasunaren alde. Bai, Quique Prada. Eskerrik asko. Procedo a leer el texto de la moción. Mozioaren testua irakurriko dut. Guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa hirigintzari buruzko aldaketak egiteko proposamenen gardentasunaren alde. Ez dire gutxi udaltaldeok osoko bilkuretan aurkezten ditugun mozioak gure udalerriko kale eta plazetan hobekuntzak edo eraberritze lanak proposatzeko. Zenbaitetan gobernu taldeak mozioak baztertzen ditu hirigintza arloko zerbitzu teknikoek dagoeneko ikertu eta aztertu dituzela argudiatuta, getxotarrek proposamen horiek egin baitituzte. Zerbitzu horien arduradun nagusiaren hitzetan zerbitzu proposamen egokiak igortzen dizkiote. Getxoko udalaren gardentasun atarian obra publikoak hirigintza eta azpiegiturak izeneko atal zehatza dago, eta atal horretan agertu beharko liratekein zuzen zerbitzu teknikoek aztertu eta ikertutako proposamen teknikoak. Bide publikoetan hirigintzako eraberritze edota hobekuntza lanak egiteko. Horrela, auzokide eta udaltaldeok ezagutuko genituzke aztertu diren eraberritze eta berrikuntza lanak, eta informazio hori jakinda gobernu taldearen ekintzen kontrol eraginkorrakoa gauzatu ahal izango genuke, besteak beste gai hauei dagokienez. Egikaritze lehentasunak, eraberritze lanak, egikaritzeko atzerapenak eta gastu publikoaren kudeaketa. Era berean eta proposamen hori gardentasun atarian gehitzeko erabakia baliatuz, bidezko litzateke eskaintzen den informazioa egokitzea obra publikoak hirigintza
hirigintza eta azpiegiturak ataleko lehenengo 3 estekenen bidez ematen omen den informazioari. Izan ere estekan sakatuz gero ikusi daiteke informazio atalak iragartzen duenaren oso besterakoa dela salutako guztiagatik eta hori dela eta honako erabaki proposamena aurkeztuen dugu osoko bilkuran. Erabaki proposamena gardentasun atariko obra, transparentzia publikoak irigintza eta azpiegiturak atalean argitaratzea zerbitzu publikoek igorritako proposamen teknikoa bide publikoetan irigintzako erabarritzeko edota hobekuntza lanak egiteko proposamen teknikoaren data zehatza adieraziz eta hala badagokio egikaritza aurreikuspena ere eta bi arestian aipatutako atariko atalean dauden lehenengo 3 esteken bitartez ematen den informazio egokitzea. Amaia. Lehenik eta behin adierazi nahi dut ulergaitza zentzu batean ulergaitza egin zaigula mozio hau idatzia dagoen moduan eta daukan planteamenduaren gatik. Baina, tira, saiatuko naiz erantzun bat emoten. Hau esan da, birgogoratu nahiko nuke, gardentasunaren atalean 2 helburu nagusi ditugula. Alde batetik, publizitate aktiboa lantzea, nik uste eta hori eskatzen duzuena, hau da, ITA eta Eudeleko adierazleak eskatzen duten informazioa baino gehiago jartzea, ez? Horla herritarrak informazio hori eskuragarriagoa izan dezakete. Eta beste alde batetik, informazio hori bilatzea izatea erresa eta ulergarria. Esan beharra dago, horretan lanean ari garala pixkanaka. Horrela mantentzen ari gara getxo, ere, esan beharra dago estatuko udalerri gardenen artean. Eta besteak beste, aste honetan adibidez, izparringi batean agertu da, Euskadi estatuko erkidego autonomo gardenena bezala. Hala ere, legea oinarritzat hartzen balin badugu, gardentasunaren 19/13 legeak administrazioari ezartzen dizkion publikotasun aktiboko betekizunetan argi uzten du ez dagoela txosten teknikoak argitaratzeko beharrik. Argitaratu beharrekoa soilik honako artikuluetan azaltzen dena da. 6. artikulua, erakundearen informazioa, antolaketa eta plangintza. 7. artikulua, garrantzi juridikoa duen informazioa. Eta 8. artikulua, ekonomia, aurrekontu eta estadistikari buruzko informazioa. Honez gain, zuen proposamena kontutan hartzen balin badugu, hau da, gardentasun atariko obra publikoak irigintza eta azpiegiturak atalean argitaratzea zerbitzu publikoek igorritako proposamen teknikoak esan beharra dut argitaratzen direla. Informazioa aipatzen den atal horretan herritar guztientzat eskuragarri daukate. Are gehiago, obra publikoak irigintza eta azpiegiturak atalean klikatzen badugu lehenik momentu honetan martxan dauden obra garrantzitsuenen informazioa agertzen zaigu. Obraren helburua, udaleko arduraduna, kontratista arduraduna, aurrekontuaren zenbatekoa, betetzearen data, eta bar. Baina, gardentasunaren atalean kontratutzaile perfilean klikatuz gero, esleitutako obren informazio guztia ere agertzen zaigu. Hau da, obra mota, berriz ere obra mota, ze entitatek egiten duen, ze arlok daraman, ze lizitazioa dan, lizitazio hori ze momentutan aurkitzen dan, lizitazio aldian dauden kontratuak, urrengo lizitazioak zeintzuk izango diran, lizitazioaren datak, amaiera, webgunean ze fetxatan argitaratua izango dan, noiz izan dan hasierako akordioa, pliego tekniko guztia bertan ere eskegita dago, pliego administratiboa ere, eta eraldaketa batzuk egon balin badira pliegoietan eskegi egiten dute ere bai. Esan beharra bukatzen juteko ja, area guztien esleipenen informazioa lortzeko 3 bide desberdin erabili daitezkela. Alde batetik webguneko homean daukazute, hor eskumako banerretan agertzen den estekan, eta baita zerbitzu eskatuenak atalean ere klikatu dezakezute informazioa lortzeko. Beste alde batetik, gardentasun atalaren bidez ere lortu dezakezute informazioa,
eta azkenik hirigintza atalaren bidez. Amaitu aurretik berriz ere azpimarratu nahiko nuke gure helburua etengabe hobetzea dela, sortzen diren behar eta aldaketa berriei egokituz pixkanaka. Eta eskertzekoa dela, zuek egiten dituzuten aportazioak. Baina, kasu honetan, gure botoa ezezkoa izango da. Eskerrik asko. Esker. Norbaitek. Kike Prada. Eskerrik asko. Gracias, eskerrik asko. Amaia, ulertu du badizut, bai ez lehitutako obrak eta abar argitaratzen dira. Guk ez dugu hori nahi. Mozioan, lehenengo puntuan, esaten du zerbitzu teknikoek egiten dituzten txostenak, herri bideetan egingo diren obretarako eta bar. Honekin zertaragoaz, udal taldeok eskuduntza daukagu edo, gure egitekoa da, hiritarrei entzutea, ze behar dauden, jasotzea, beraien proposamena jasotzea, gian udal taldeak ez ditu behar bezala jaso, edo beste baterako atzeratu dituzte, horretarako ere bagaudegu. Beraz, gure eskabidea da gure egiteko errazteko. Hirigintza hobekuntzako mozioekin aurkitzen gara hemen, eta erantzuna esaten da egiten dela. Eta horrekin etzai guzten gure lan egiten, eskatzen dugu, eraginkorra izateko gure proposamenak. Eta beraz, betiko argudioarekin ez bota, hankaz gora. Emai guzu informazioa, irekia, eman informazioa mundu guztiari, hiritarrek ere ezagutu dezaten, jakiteko udala zertan ari den, agendan zer daukan, ze proiektutan ari garen, proposatua, atzeratua, edo bertan bera utzia, ondo, baina ez du balio gu proposamenak ekarri eta gure hankaz gora botatzea. Mozio honen helburua hori da. Gardentasuna, baita ere, udal taldeen lana errazteko, zilegitasuna daukagulako, era honetako proposamenak aurkezteko. Gertatutakoaren adibidea da, urriko osoko bilkuran, gure mozioan partaidetzari buruzko gure proposamenaren aurrean, eman zen erantzuna izan zen, azterketa teknikoak zona honetarako gure proposamen urbanizikoak hobetuko dituztenak. Joseba Arregik erantzun zuen, hau udalgintzan, udalean beti egiten da, hiritarren partaidetza joan den 1000 urtetik indarrean dagoena, kexa eta iradokizunen ataletean jasotzen dira, baloratu erantzun eta proposamenak egiten ditu. Hori horrela da. Baina orduan gu zergatik ezin dugu ezagutu, zergatik alperrik lan egin arazten diguzue, zergatik ez duzue lortzen, ez duzue errazten gure lana baliagarria izatea. Eta harritu egin gara, udal talde honi egin gardena izatea gustatzen zaio, izan dela esatea, baina gardentasun atarian bi pestaina daude, Amaiak ni baino beto ezagutzen du hori, badago hirigintza lanetarako azpiegituretako atal berezi bat, eta guk eskatzen dugun informazio hori horregon beharko litzateke guretzat, getxoztar guztientzat. Uste dugu ja badela garaia, 1000 urte abandonatzeko, ze badirudi bertan geratu garela gardentasunari dagokionez, eta 4.000 urte abandonatu eta gatozen berrira, teknikoen, txosten tekniko horiek ezagutzeko aukera eduki dezagun, eta batzutan benetan esekutatzen baldin badira, euskalo noiz esekutatzen diren. Deno jakin dezagun udaltaldeari noiz proposatu zitzaizkion, ze hobekuntza egin diren, aplazatu egin diren. Uste dut honek denoi errazten digula proposamenak alperrik ez egitea, jakin dezagun zertan ari den lanean gobernua. Ez bakarrik ez leipenen berri. Eta atarira itzuliz, gauzak nahaztu egiten dira, sarreran bi pestaina daude.
interfazera, ez dakit ze hitz erabili behar dudan. Bueno, bikoiztuta daude pestainak, kontua da. Eskatzen duguna da, ematen den informazioa, herri lan hirigintza azpiegituren pestainan sartu dadila, eta ez bidaltzea kontratatzailearen perfilera. Eta uste dugu hori ez dagoela berbezala antolatua. Eta propaganda, publizitate iragarki bezala sartu baloratu daiteke dagoen informazioa. Baina obra eta azpiegitura aztertu eta onartuen berri ez da ematen. Guk nahi dugu informazio zehatza. Ez besterik, eskerrik asko. Bueno, uste dugu ulertzen dizuegula, ez baitago oso garbi zer esaten duzuen. Hor dago, proiektu bati dagokion obra, exekutatu behar den guztia. Hortik aurrera, badaude eskuartze txikiak, nik egunero alorrean jasotzen dira, kudeatzen dira, udal brigadekin, eta eskuartze txikiak dira, matizatzen direnak eta memoriara eramaten dira gero. Horri buruzari baldin bazarete, joan batzordera eta kontatuko dizuege ze eskuduntza txiki egiten diran. Bueno, bazterrak hobetzea adibidez, irisgarritasun politikan adibidez, espaloi guztietako ertzak hobetzea, hori martxan dagoen politika bat eta bere ritmoak daramatza. Ez dakigu zertaz ari zareten. Noski, daukagun informazio guztia pasa dezakegu. Gauza bat hori da, eta beste badira proposamen teknikoak. Uste dut gauzak nahaztu egiten dituzuela. Kontrolan noski dagokizue. Eta kontrola ekintza bidez, etor daiteke edo zuen erantzunei kontraste eginez. Bueno, legegintzaldi plan bat dago eta urteko aurrekontua. Lehenengo eta bigarren 6 kapituluan irigintzan dagoena hori da. Eta bestela, zexetasun maila nahi duzue. Zinezkoa da gehiago guk webaren bidez ematen dugu informazioa. Brigada guztien eskuartzeak orain erregistratzen dira, etorkizunean edonor konsultatu dezan, kale bakoitzean ze eskuartze egiten dugun. Baina webaren atarian argitaratzea proposamen teknikoak gobernu erabaki dagoki hori. Gobernuak teknikoen bidez bultzatzen du proiektu baten exekuzio. Hori da sistema. Ez dugu ulertzen, ez dago proposamen teknikorik. Zerbaiti ematen zaien erantzun teknikoak, ez dakite azaldu dudan, ze hau azken batean enazketa bat baita. Maite, Arraiza. Bai, Getxoko Bilduk baiezko bozka emango dio aurkeztu den mozio honi, positibotzat jotzen ditugulako eta begi honez hartzen ditugulako beti gardentasunaren alde egiten diren urrats guztiak. Zentzu horretan, gardentasunean sakontzera begira edozein neurri eta aurrera pauso guztiak ongi etorriak dira. Noski, udaleko gardentasun atarian ageri diren atal desberdinak, bai obra publikoak irigintza eta azpiegiturak izeneko atal zehatza, bai bestelako dagokionez, hauek informazio ekonomiko orokorra eta bakoitzari dagokion alik eta informazio zehatzena eskaini eta herritar guztien eskura egon behar duela uste dugu. Gure asmoa ez da Getxoko udalak parte hartzea eta gardentasuna marka moduan soilik erabiltzea eslogan bezala, bere edukian sakondu gabe. Udal gobernuak parte hartzea eta gardentasuna muturreraino eraman behar ditu eta uste dugu horretarako ezinbestekoa dela udal webgunean dagoen gardentasunataria behar bezala elikatzea. Bai, Maia Agirre. Nik gauza bat ematen du, sentsazioa daukat hemen esaten dezuten arabera, gardentasunaren atalean ez dagoela iaia informaziorik jarrita. Eta nik adibidez hemen ekarri dut perfil del kontratante edo gardentasunan barruan dagoen atalean ze gauza agertzen diran. Eta bertan hemen ikusi dezakezue
ze kontratu aterako diran, zeintzu dauden momentu honetan egiten, zeintzu dauden bukatuak, datak, informazio zehatza ez oso zehatza da. Eta denak daukate eskuragarri zentzu horretan. Orduan, bai gonbidatzen dizuet, behar bada egin daiteke modu egokiago batean, edo webari beste itxura bat, edo hori gauzak, formatoko gauzak dira. Baina informazioa badago. Eta gero ez da informazio gehiago jartzen ari gera. Eta hori gonbidatzen dizuet guztiai, begiratzea weba, eta zuen proposamenak ere ekartzea. Baina, birgogoratu nahi dut, legeak ez gaituela behartzen guzti hori jartzea. Jartzen dugu, uste dugulako interesgarria dela gure herritarrentzat. Baina berez ez gaude behartutak. Eskerrik asko. Bai, Kike Prada. Eskerrik asko. Gracias. Ez gaude bete beharretaz, baizi borondateaz ari gara. Agian, ez dakit ulergarria izan nahi zen edo ez, baina, bi proposamen zehatz egin ditugu. Ez gara erreparazioaz, mantenimentuaz, hobekuntzetaz, ezakit zertaz. Bi proposamen egin ditugu hobekuntzarako Santa Eugenia eta Salzidorako. Eta, proposamen garbiak dira valorazio tekniko bat daukatenak maila altukoa. Berriro diogu, proposametzen digu zerbitzu teknikoen proposamenak horrezkeki daitezela. Hori proposamen oso zehatza da. Baina, Joseba, urriko zure erantzunera joaten banaiz, gauza bera esaten duzu. Talde teknikoari iristen da, baloratu eta erantzuna ematen duena. Ezin ditugu horiek erantzun, hori da nahi duguna, bai guk eta bai hiritarrek. Proposamenak egin edo ez, proposamenak baldin badaude alorreko politikoarentzat, berdin. Egoera asko daude guk ezagutzen ez ditugunak teknikoen aldetik. Eta atzo goizeko ordu biak arte egon nintzen, webean begiratzen, 23 enlaze daude informaziora eramaten zaituztenak. Bai, adjudikazio horiei, esleipen horiei buruz badago informazioa, baina gu ez gara horri buruzari. Baizik aldez aurretik egozten denari buruz. Ezin naiz joan egunero atea joka galdezka badago, jakin berreko zerbait. Ez, eman lan hori, erraztu lan hori, ze valorazio egiten dituen teknikoak, esan duzuen bezala, edo egiten diren proposamenak, ezagutu ditzagunen nola bai. Ez gaitezen etorri, hiritar batek esaten digu, aizue proposatu hobetzea eta gero jakiten dugu hori ja martxan zegoela. Bai, informazioa beste era batera eskuratu dezakegu galdetuz, Joseba zer dago, baina uste dugu, hobekuntza zabal eta beharrezkoa dela gardentasun atarian jasotzea proposamen horiek. Hirigintzako hobekuntzak, Alderdi Popularrak Bilduk, guk ekarri ditugunak bezalakoak, ezin gara hemen aurkitu gero esaten diguzulari gara horrekin lanean. Guk esaten dizuegu erraztu iguzuen lana. Zuek gobernu talde bezala kudeatzen duzue, baina baldin badaude teknikoen ebaluaketak eta erantzunak gauza zehatzen aurren, ezagutu ditzagun denok. Eta proposamen zehatzak baldin badaude, alorreko zuzendariari egiten, arduradunari egiten zaizkionak, ezagutu ditzagun denok. Guk ideia hau trasladatzen dugu, nolabait hori webean ikusi dezagun. Hobeto ezakiten nola esplikatu, eskerrik asko. Beste norbaitek? Bozketara batzen gara beraz. Mozioaren alde, guk, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, onetsita geratzen da mozioa, hurrengora pasatzen gara. 230. puntuan, guk udaltaldeak orzako mozioa, elikagaiak alperrik altzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna.
Recientemente Francia ha redactado una ley. Frantziak lege bat idatzi berri du zeinak supermerkatuei debekatzen dien kalitate honeko jakiak biltegiratzea laster iraungiko badira. Hala egin beharrean lankidetza hitzarmenak sinatuko dituzte ongintzazko erakundekin eta horrela egunero doain banatzen duten janari kopuru handitu ahal izango dute. Tendetatik hurbil dauden edukiontzietatik jendea janaririk ezartzeko una nahita suntzitzen duten supermerkatuentzako isunak ere ezarri ditu araudiak 75.000 eurokoak hain zuzen. Ezatuan ezago gai hori arautzen duen inolako lege garrigarria badere, badago janaria edukiontzietatik hartzea debekatzen eta zehatzen duen udal araudia eta zenbateko adierazgarriko isunak ezartzen ditu. Estatu mailan protokolo bat baino ez dago ingurumen sailak bilketa albidetze aldera xede horretarako egungo egoera moldatuko da eta bildutako janari ohiko banatzaile egingo die. Hotz, GKI elikagaien bankuari eta berrei beste erakunde horien eskerei kasu egingo die. Zehaztu gabe eta ilunekin onetxetako janarien galera eta xaubidea murrizteko eta bazterteko jakia baliozteko programa izena du eta 2000. Urtean idatzi zen. Egun gero eta merkataritza lokal eta zentro gehiago kildorretan zuzentako jarduketak egiten ari dira udalak ordea beste urratz bat egin dezaketa in zuzen sustatu dezake bitartekotzaren diren egoera honean dagoen janaria aurrera ez botatzea. Guk getxo taldeko kideok beharrezko deritzogu getxoko udalak gai horrekiko konpromiso hartzeari eta bertikari lanak egitari eta horregatik guztiagatik getxoko guk taldeak erabaki proposamena aurkeztuko du osoko bilkuran bat getxoko udalak konpromiso hartuko du ostalaritza negozioa kontzientziatzeko merkataritza mailaren getxo enpresaren eta ostalaritza elkarten bidez, bi getxoko udalak lankidetzan arituko da dendan edota ostalaritza lokaletan soberan gelditzen diren janarien bilketa albidetu aldera, sede horretarako egungo egoerara moldatuko da eta bildutako janaria ohiko banatzaile emango die. 3 getxoko udalak konpromiso hartuko du gizarte zerbitzuen arloan bidez, bitartekari lanak egiteko bilduko diren produktuen azken helbideak kontrolatze aldera. Bai, gu zeharkako bat daukagu aurkezteko. Urtsi, eraman dezakegu bera datoz, ez, bale. Esker. Ibor Rodríguez, zure da hitza, zuzenketa hori aurkezteko momentuan. Ailegatu behar dira goruntz, gora, beraz, itxoingo du pixkat. Bai. Bueno, Getxoko Euskal Herria Bilduk honako zeharkakoa aurkezten dio guk taldeak erregistratutako janaria zautzearen inguruko mozioari. Adostasun proposamenaren lehen puntua honako 3 puntu hauekin ordezkatu. Bat, Getxoko udalak udalegoitzan eta Getxoko eskoletako jantokietako janaria ezbotatzeko proiektua jarriko du martxan 6 hilabeteko epean. Helburua da, erakundi horietan egunero soberan den janari zukaldatua behar den jendeari bideratzea, banaketa auzo egiteko eskoletako jantokiak erabil daitezke edota udalegoitza bera. Bi, Getxoko udalak udalegoitza eta Portuzarreko monje duten elkartasun jantokiaren arteko hitzarmena sustatuko du zukaldatutako janaria erabilia izan dadin. Eta 3, Getxoko udalak ekimen guzti hauen berri emango die herriko ostalaritza jatetxe eta herritar guztiei eta aldi berean izozkailu solidario bezalako ekimenekin harremanetan jarriko da. Getxon janaria aprobetzatzea helburu duten herri ekimenak bultzatzeko eta jatetxe eta ostalariei horrelako ekimenetan parte hartzeko deia luzatuz. Ondo ulertu baldin badut, guk Getxoren mozionan aurkezten diren 3 puntuak ordezkatzea planteatzen dozu edo gehitzea. Lehenengo puntua?
Bale. Lehenengo puntua, guk ekai aurkeztu duen mozioan, lehenengo puntua 3 puntu hauengatik ordezkatzea, eta guk mozioaren 2. puntua eta 3. puntua dauden bezala mantentzea. Beraz guk etxori dagokio onartzea ala ez. Bai. Onartuta dago, beraz mozioa horrela geratzen da, lehenengo puntua aldatuta, nola baita esateko. Jarraitzen dugu beraz eztabaidarekin, beste norbaitek. Bai, Teresa Escalante. Gracias. Bueno, buenas tardes. Arratsaldeon. A nosotros aurkeztu den mozioa zentzu honekoa iruditzen zaigu eta transakzionala zerbait gehitzen du, baina ez askoz gehiago. Janari xauketaren bidez, Europako elkarteak dioenez, izango litzateke, banaketan galtzen dela 5%, 42% etxe bizitzei dagokion 29% industriari eta 14% ostalaritzari, beraz, pisu erlatiboaz litzateke oso handia. Eta bestalde, arazo bat ikusten diogu, ostalaritzan, janari prestaketa bitartean, kaltetua gertatzen direla, eta ez dakigu proposamenak errekorrido handi eduki dezakenik, borondate honekoa izateaz aparte, bestalde, gukek aipatzen duen legea, 200 metro karratutik goragoko azalerako supermerkatuei dagokio eta donazio edo ONG bideratua dago. Eta hemen azpimarratu behar da, donazio estruktura hori montatzea kostua dakarkiela enpresei eta baita desereotasunak eta horregatik dimensio handiko enpresak izan behar dute eta proiektu bideragarriak ikuspegi kuantitatibotik aprobetsatu daiteken elikagai kantitatea importantea denean. Beraz ezin dugu mozio honen aldeko boturik eman. Eskerrik asko. Paula Mieba. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, Teresa, zure argumentazioagatik, baina ez da borondate onera mugatzen, elikagaien bankuarekin hitz egin dugu, hitz egin badakigu pauso hausko eman direla, mozioan esan dudan bezala, dauden legeak irakurri ditugu, beste leku batzutan eman diren pausoak irakurri ditugu, uste dugu hemen egin daitekela, etzaia alegina handia eskatzen, gauzak pausoz pauso egitea da kontua, seguruenik portzentaileak, etxe bizitzen kasuan hondakinekin lotuakoa dago. Beraz, kasu horretan, hondakinen batzordean tratatu beharko litzateke hori ulertuz bere proposamena, tratatu halko litzateke espazio horretan. Uste dut Euskadiko Alderdi Sozialistari ez bazaio oso zehatza iruditzen, proposatzen diegu emendakinak aurkezteko, nola hobetu daiteken. Uste baitugu proposamen guztiak direla ongi etorriak ez intentzionagatik bakarrik, talde bakoitzak modu desberdinean ikusten ditugu, baina denok ikusten dugu beharra zerbait egiteko dagoen xauketarekin, ez bakarri prestatuarekin, baizik prestatu aurrekoarekin ere bai. Berriro diot, hitz egin dugu asko sakonkiago gai hauek ezagutzen dituzten erakundekin, elikagaien bankuarekin adibidez, eta kontatu digute ze prozesu jarraitu behar den elikagai mota bakoitzarentzat. Ez da gauza bera, sukaldatu aurrekoa edo sukaldatu ondorengoa, baina beraien oniritziarekin ekarri dugu proposamen hau. Beraz ez da bakarrik, borondate onkontua, baizik aldez aurretik egin dugun lanaren horregatik posten gara, EH Bilduk ere emendatu izana gurea, eta ojala beste talderen batek ere komentatu izan baligu beste ekarpenen bat, etorkizunean beste talderen bat animatzen bada, talde sozialista izan daiteke, beste ikuspegi badaukalako, oso ondo, eskerrik asko.
Esker, beste norbaitek. Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldean. Janari zauketa, azken finean gure gizarte garatu honetan, benetako arazoa da. Egunero gure muturrean aurrean gertatzen dena, eta ikusi nahi ez duguna. Kontradizioz betetako gizarte eredu batean bizi gara, janaria botatzen dugu, bai sukaldatua, bai sukaldatu gabea, eta aldi berean gure inguruan, kaleetan, edo agian auzoko alboko atean, agerian edo isiltasunean badago zeragoena. Eta hauze izan daiteke begibiztan dakagun agian lehenengo kontradizio gordina. Baina gizarte eredu honek, kontsumo eredu honek, zentzugabekeriz azaltzen zaigu behin eta berriro. Kontsumoa bihurtu dugu jainkoa, kontsumitzeko behartzen gaituzte eta kontsumitu behar dugu. Horretarako beharren gainetik produzitzen dugu eta hortik etortzen zaizkigu gero ondorioak. Gehiegi kostiak begibiztako bi ondorio dakartza, batetik beharrez diren hondakina sortzen direla eta bestetik bitarteko mugatuak agortzeko bidean jartzen ditugula. Eta arazoiei ere aurregin behar diegu eta jakin badakigu ez dela lan erreza. Eta jakin badakigu ere mozio honek edo ekimen honek ez duela arazoiei konponketa biderik emango. Baina behintzat bai eman diezaieke arazoiei pentsarazteko beste arrazoi bat herritarrei edo eta erakundei. Askotan aipatu izan dugu erakundeen funtzio eredugarria, askotan aldarrikatu dugu hainbat gaitan udalak badaukala zereginik, naizta bere eskumenak ez izan, eta beste gai garrantzitsua da. Udalak gizartea kontzientzatu behar du, gizartea kontzientzatun lagundu behar du, eta horretarako eredugarriak izan ditezke, lehenengo eta behin udalak berak kudeatzen dituen erakundeetan, gauzak eginez. Eta agian, alderdi sozialistako ordezkariak esan duenez, datu horiek ez ditugu zalantzan jarriko, baina 14 hori ostalaritzari dagokiona ere, ez da makala, baina kontua da mozioan bertan ere aipatzen dira adibidez Oskailu Solidarioaren ekimena, eta Oskailu Solidarioaren ekimenak balio dezake batez ere etxeetan gertatzen den janari galera horiek, kaleratzeko eta janari galera horiek eta jendeari ere kontzientziatzeko nolako erosketak eta nolako produkzioa egiten den etxeetan. Beraz ere horri ere aurre egiten dio mozio honek. Beraz Euskal Herrian bada garai honetan lan egiten duten erakundea, esan dugun bezala, hau edo beste batzuek, hoiekin elkarlanean az daiteke udalak, bai hitzarmenak egiteko eta baita ere herritarrak kontzientziatzeko. Hori da azken finean mozio honen helburua eta baita ere, esan bezala, udalak berak zuzenean kudeatzen dituen erakundeak, kasu honetan udal egoitza izan daitekena, horretan ere gauzak bestera batera egin daitezen. Eskerrik asko. Bai. Txefolanda. Gauzatxo bat argitzeko, Cuando se dice que es una... Asmo honekoa dela esaten denean ez da kritika bat, ez dakit zergaitik hartu duzuen gaizki, kontrakoa, asmo honekoa dela esan dugu, eta, zeharkakoa aurkeztu dugu, ezin dugu ez alde ez kontrako bozka eman, baina zuen mozioaren arazoa da ostalaritzari egiten zaiola aipamen, bakarrik ostalaritzari. 14 hori, beste gauza batzuekin alderatuta oso gutxi da gure ustez. Eta, zuek onartu duzuen zeharkako horretan, udal egoitzak, eskolak, eta aipatzen dira, eta 6 hilabeteko epe bat. Nik uste dute gobernu talde honek ezin duela epe horretako konpromisorik hartu, hemendik 6 hilabetara eskola jantokietan oporrak hasiko dira. Aurreko legegintzaldiko azkeneko hilabetetan alderdi politiko batek, UPyDek, proposamen bat egin zuen eta legebiltzarrak onartu egin zuen. Proposamen horretan, neurri batzuk adosten ziren gai honekin lotuta. Ez dut esango Frantziako lege horren kopia bat denik, baina norabide horretan zijoan. 200 metro karratutik gorako saltokiak eta horrelakoak hartzen zituen. Eta guk lege hori egokitu dezakegu gurera, baina orain egoera aldatu da eta arrazoi horregatik batez ere kontrako bozka emango dugu.
Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko. Txefo, kondo, he dicho... Txefonik, bueno, asmo honeko esan dut, eta baina ez ulertu dut, bueno, funtsa handirik gabekoa dela eta nik horren kontra egin nahi nuen. Pozten naiz, proposamen hori egin baldin bada legebiltzarrean, baina mozioan esan bezala eta Ibonek argitu bezala zerbait egin behar dugu udaletik, atzeratzen ari gara eta, bueno, bestela egin gabe geldituko da. Eta, aurreratzen joan gaitezen alderdi hortan zerbait egin behar dugu. Elikagaien bankuekin eta supermerkatuekin eta badakigu gauzak egiten direla. Harreman zuzenean gaude elikagaien bankuekin eta beste erakunde batzuekin. Eta hori esan digute lan handia egiten ari direla, baina supermerkatu kateekin, supermerkatu handiekin badakigu ara iristen direla. Baina, falta zaigu kontzientzatzea tokiko saltokiak eta hortik gure proposamena, ze hori kanpoan geratzen ari da. Eta hori da mozio honen asmoa, ona izan edo ez, hori bilatzen genuen, hori zen gure arrazoia. Eta, ondakinen batzordeak hainbat neurri hartzea proposatu du, birziklapena areagotzeko eta ondo iruditzen zaigu. Baina, erreziklatzeaz haratago, ondakin gutxiago sortzea ere izan beharko litzateke helburua. Ojala, birtziklatze gutxiagoa beharrezkoa balitz, ondakin gutxiago sortzen direlako. Baina horretarako, kanpainak edo egin beharko genituzke, gure herrian saltokietara eta iritsiz. Gero, Eusko Legebiltzarrean lege bat ateratzen baldin bada, zoragarri, baina bitartean gure esku dagoen guztia egin behar genuke gure udalerriaren baitan. Teresa Escalante, azkenengo txanda. Gracias. Yo por concreto... Behar bada ez zait ondo lertu eta zehaztu egin nahi nuke. Badirudi helburua, oso ambizio handikoa dela. Eta, Frantziako legea aipatzen da, eta hor saltoki handiak, azalera handiko saltokiak aipatzen dira, eta horko neurriak lagungarriak izan daitezke, baliabide urriak dituen jendearentzat. Eta gero, mozioaren helburuak hartzen dituzte ardatz batez ere ostalaritza, restaurazio zerbitzuak eta hor esparrua oso desberdina da. Restaurazio zerbitzuaren 14% bakarrik hartzen dela kontuan, esan du Ibonek, baina nik esan nahi dut hor kopuru desientekoa dela, eta gainera elikagai galgarriak hartzen direla aintzat. Eta ez da hor aintzat hartzen iraupen luzea izango luketen beste elikagai batzuk. Eta, kontzientziazio lanak batez ere aurreikuspena izango luteke ardatz batez ere, ostalaritzan ez dadin, inolako aurreikuspenik egin gabe egin erosketak. Baina guk kontrako bozka emango dugu. Miguel Ibabe. Arratsaldeon, mila esker alkate jauna. Gabonetan gaude, egun pozgarrietan gaude, hemen aipatu den bezala, eta elkartasuna eta horrelako hitzak ditugu gai. Gogorakarri nahi nuke guk egiten dugun guztia testimoniala dela. Baina gauza importante bat gogora ekarri nahi nuke. Alderdi jeltzalea eta bazkide duen taldea, gobernuan, ohikoa duten jokamolde etako bat erabiltzen ari da. EAJak dena dauka aurreikusita eta sektore plan batean edo legealdi plan batean sartuta dago. Eta orduan esaten dute, eskarrik asko iradokizuna egiteagatik, eta baina udal taldeak pixka bat urrunago goaz. Hori da bigarren aukera. Eta hirugarren aukera, askotan erabiltzen dutenen, proposamen hori dagoeneko eginda dagoela, eta beraiek dagoeneko hobetzen ari direla
getxostarrekin batera. Eta bestalde esaten dute hori gauzatzen ezinezkoa dela, ze udalak ez daukala eskumenik, eta errua ez dakit zergatik, baina beti Madrilek dauka. EAJak gaur, ez du hitz egin, baina uste dut hitz egingo balu, gauza bera esango lukela, errua Madrilena da. Lehenengo mozioa igaro da, bigarrena, eta igaroko dira beste mozio asko eta beste hilabete asko, eta beti gauza bera egingo dugu. Eta horrela legegintzaldi osoa pasako genuke, beti bezala, beti berdin. Guk ezin dugu horrelako mozio baten kontrako bozka eman, zen mozio honetan helburua elkartasuna bilatzea baitu. Eta, egunotan egokideen bezala, ispiritu horren bila egiten baitu, eta elikagaiak xahutzearen aurka jo. EAJak esango digu, horren errua ere Madrilgoa dela, baina ez da zer gertatzen. Gabon zoriontsua guztioi. Bozketara pastuko. Pasamos a la votación. No voy a caer en el chiste fácil. Pasamos a la votación a favor de la moción. GUK y EH Bildu. ¿Abstenciones? Grupo Popular y Ciudadanos en contra. Nacionalistas y socialistas. Por lo tanto, decae la moción. Irantzu Uriarte explicará el sentido del voto de los nacionalistas. Sí, buenas tardes a todos. Como bien ha dicho Txefo antes, aurkeztutako emendakinagaz beste era baten egin barri izan dugu, arrazoi simple eta logiko bategaitik, erantzukizunagaitik. Erantzukizunagaitik zergaitik. Eztabaida hau askoz eta gerotago doa, sakonagoa da, eta horregaitik kontestualizatu ingo dut aputzu bete egoera guztie. Garapen iraunkorreko helburuak Nazio Batuek 2015ean onartu ebezan. Azaroako eta urriko batzordetan aurkeztu neutzuen moduan 2015-2030 urtetarako lana edo helburuak markatzen dauz. 17 dira helburu honek. Eurotariko bat, 12garrena, kontsumo eta produkzio iraunkorra. Beraz, hastapenetan gagoz. Mozio irakurkelan ulertzen duguna da, soberakinak behar izan daukizanei emon behar jakezela da. Baina, gai honetan, politika ezbardin bidagoz. Alde batetik, zer egin soberakin ondakin guztiekaz, eta bestetik, zer egin pertsona guztiok bizimodu duina eukiteko, norberaren gizagarapena bermatzeko. Esaten da moduan, despilfarrori eta pobrezia politika berean sartzea ez da politika egokia. Jendearen duintasunaren kontra doan politika da eta. Beraz, politika on bat despilfarrori eragozteko hildo honetan artikulatu beharko litzateke. Lehenengoa, despilfarroa eragotzi efizientzia hobetuz. Helburua soberakinak murriztea izan beharko leuke. Hau da, Frantziako legeari leporatzen jakon kritikarik ezagunena eta garrantzitsuena. Janarearen berreskurapenaren beren inguruan baino ez dabilelako eta ez produkzio egonkor edo efizientzian, hau da, iraunkortasunean. Bigarrena, janarearen berreskuraketa. Honetarako, puente alimentarioak ezarri beharko dira, bideragarritasuna eta iraunkortasuna aztertuz. Hirugarrena, hondakinen gestinoa. Getzon hasi gara egiten dagoeneko organikoetarako ontziak jarriz. Mozioan eskatzen ziren puntuen inguruan, gauza batzukaz bat gatoz eta dagoeneko egiten doguz. Udalagon badago lanean hildo honetan. Adibiderik nabarina beste batzuk be badagoz eta elkartegian sustapen ekonomikoaren sedean egin genduan jardunaldia European Days of Local Solidarity markupean. Euskal Fondoa gaz bat, lehen esan dutzuedan moduan, Nazio Batuen 12garren helburuen barruan, kontsumo eta produkzio iraunkorra, izenpean. Honetara, nik neu gonbidatu zintuedan partea hartzera, bai batzordetan, zein imeiez. Jardunaldi honetara, gai honetako jakitunak etorri ziran, euren jakituria eta esperientzia zabaltzeko, eta sentsibilizatzeko asmotan. Jardunaldi honetan, hainbat gai jorratu ziran, eurotariko batzuk ziran, la agricultura familiar productora de alimentos para un futuro sostenible, Austin Ortiz etorri zan,
Foro Rural Mundialetik. It Local, Think Global, bertakoa jan, mundua buruan. It Think Euskal Fondoko kideak. Donar alimentos excedentes con garantías, las ventajas de la proximidad. Departamento de la Salud de Generalitat de la Cataluña. Reducir el despilfarro de alimentos, pero con responsabilidad. Urban Elika, Euskal Herriko Unibertsitatetik. Expligadors, generando segundas oportunidades de frutas y verduras imperfectas. Ardazka Getxo, una experiencia de comercio local justo y sostenible. Promoción de la soberanía alimentaria como garantía de los derechos alimentarios humanos. Rubén Castillejo, Cocina Guerrilla. Beraz, zati baten, sentsibilizazio lana gizartean eta gizarteko agente ezberdinekaz egiten dugu. Beraz, puntuetariko bategaz, bate gatoz. Beste puntu baten eskatzen da, konbenioak egitea, baina Getxon egon badago zildo honetan dagozan erakundak lanean. Puntu honetan, kuenta alimentarioak ezartzean datza gauzarri garrantzitsuena. Hau, parte biren arteko donazio konbenioak egitean datza, eta dozein kasutan bideragarritasuna eta iraunkortasuna bermatu behar da. Beste baten eskatzen jakuna da, bigarren puntuari dagokion erantzunen esaten den moduan, alderdi biren arteko donazio konbenioa da, eta administrazioari dagokion gauza bakarra, kuenta alimentario horrek era egokian bideratzea dela bermatzea. Eta hori Eusko Jaurlaritzari dagokio osasun aldetik era egokian egiten dela bermatzeko. Beraz, esan daikegu udal kompetentzia barruan egon leitekena egiten gabilzela. Apurka hasi gara, horretan jardun ibili gara eta egiten gabilz. Eta bueno, ez neukan Madril aipatzeko asmorik, baina jake bururak ardoztasun, gure senatariak badaki Madrilen horretan lanean dabilzela. Beraz, handago proposamena eginda. Eskerrik asko. Zuri, beraz, urrengo puntura pasatzen gara. Esan bezala, 251 garren puntuan zegona bertan bera utzi duk guk Getxo taldeak, eta 252 pasatzen gara EH Bildu taldeak aurkeztuko mozioa Euskal Presoen giza eskubideen alde. Bai, Oier, Iturralde, zure da hitza? Bai, eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon. Getxoko Euskal Herria Bildu osatzen dugun, udal talde osatzen dugun kideok, erabaki dugu mozio hau bertan bera ustea, ez bozkatzea, ez eztabaidatzea honen inguruan, eta arrazoia erreza da, eta ulerterraza. Sarek aurkeztutako mozio bada, Sareren helburua da indar politiko ezberdinak eta ideologia politiko ezberdinak barnebiltzea Euskal Preso politikoen eskubideen alde, giza eskubideen alde, azken finean. Horren arira guk gure egin genuen mezu hori, eta mezu hori zabaldu genion udal hau osatzen duten talde politiko ezberdinei, eztabaidan aritu ginen, nolabait kontsentsu bila, baina kontsentsu hori lortzea ezinezkoa izan da, eta Sarek aholkatuta hemen udalbatza honetan adostasunik lortu ezean, bertan bera ustea eskatzen ziguten, eta horregatik bat egiten dugu Sareren eskakizun horrekin, eta bertan bera ustea eskatzen dugu idazkariari, alkateari. Eta donolare, aipatzea berriz ere, beti egiten dugun bezala, Euskal Herria Bilduk segiko duela, orain arte egin izan duen bezala, Euskal Preso politikoen eskubideen aldeko lanean, eta horretan irango dugula. Besterik ez, eskerrik asko. Beraz, kasu honi dagokionez ere, bertan bera geratzen da mozio, eta hurrengora pasten gara, 253 garren puntuan EH Bildu udal taldeak aurkeztuko mozioa, gure segurtasun eredu propio baten orabidean, Espainiako indar polizialen erretiratzea galdegitea. Bai. Bai, arratsaldeon guztioi. Euskal Herria Europako polizia eta indar armatu ratiorik altuena duen herria da. Kalkuluen arabera lurralde osoan 23.000 efektibo daude, 3 milioi biztanle duen eremu batean. Europako erakundeek aholkatzen duten estatistiken arabera, 6.000 polizia efektibo izan beharko luke. Honek gainera, kostu ekonomiko izugarria du, 1.500 milioi euro ingurukoa urteko. Zuzenean edo okupo moduan euskaldunok ordaintzen duguna. Bertako polizia indarrez gain, estatutako indar armatu eta polizialen presentzia izugarria da, hamarkada luzeetan bizi izan dugun gatazka armatuaren baitan, Espainiar zein Frantziar indar armatuak herri honetan izan duten presentzia biderkatu eginda.
5 urte luze badira, Aieteko adierazpenaren baitan gatazka armatua herri honetatik desagertu zenetik, hala ere Espainiar zein Frantziar indarren presentziak bere horretan jarraitzen du. Inolako logikarik gabe burutzen dituzten funtzioak bikoizteaz gainera, egunerokoak dira oraindik hiritarren eskubideak justifikaziorik gabe murrizten zaizkien oinarrizko eskubideak, errepideetako kontrolak, identifikazioak, jasarpenak burutuz. Euskal Herritarron gehiengoak iraganeko horri hori gainditu nahi duen honetan, desmilitarizazioaren eremuan urratsak emateko garaia iritsi da. Euskal eragile eta instituzioek bat egin behar dute beren jardun politiko eta instituzionalarekin norabide horretan. Modu mailakatuan Euskal Herritik estatuko segurtasun indarren erretiratzea beharrezkoa ikusten dugu. Era berean herritarren babes eta zerbitzu lanak Euskal Poliziek betetzea da eman beharreko urratsaren beste atala. Atalka egin beharreko bide horretan estatuko segurtasun indarren kopuru eta funtzioa gaur egun indarrean dagoen legedira egokituko da. Iraganean, geratu diren egoerak ezin dira aitzakia izan. Gaur egun gure herrian dagoen indar armatuen dentsitatea mantentzeko. Gaur egunean indarrean dagoen legeriaren arabera eta modu progresiboan, Ertzaintzak eta Nafarroko foruzaingoak beren gain hartuko dituzte herritarren babes eta zerbitzu lanak dagokien mailan herri bakoitzeko, udaltzainekin batera. Agustia kontutan izanik, Getzoko EH Bilduk honako ebazpen proposamena aurkezten dio osoko udal batzarrari. Bertan eztabaidatua eta onartua izan dadin. Lehenengoa, udal honek Espainiako Polizia Nazional, Guardia Zibil eta Espainiako Armadaren errepliege osoa aldarrikatzen du. Bigarrena, udal honek indarrean dagoen ordenamendu juridikoan ezarritakoaren arabera, Eusko Legebiltzarra gehiengo onartutako 111/2013 legez besteko proposamenarekin bateginik Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari eskatzen dio Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldean egin beharreko errepliege plangintza burutu dezan eta Legebiltzarrean aurkezteko, bertan eztabaidatu eta onartu dadin. Hirugarrena, udal honek Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko Barne Ministerioa biltzen dituen segurtasun batzordean Legebiltzarrak onartutako plan hori gauzatzaren beharra aldarrikatzen du. Laugarrena, udal honek Getzoko Guardia Zibilaren kuartelaren itxiera galdatu egiten du. Bosgarrena, udal honek hartutako erabaki honen berri emango di herritarrei Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari, Espainiako Barne eta Defentsa Ministerioei eta Espainiako Gobernuaren presidenteari. Esker. Susana Andoyo. Muchas gracias, buenas tardes. Mila esker, arratsaldeon. Bueno, guk taldetik esango dugu ez dizuegula babestuko mozio hontan. Batez ere, kontraesankorra iruditu zaigulako akordio proposamenen artean, lehenengo eta bigarren artean kontrasan bat atzeman dugulako. Lehenengoan, erabat erretiratzea eskatzen duzu eta bigarrenean berriz legez besteko proposamen baten aipua egiten duzu, Eusko Legebiltzarrean gehiengoz onartua, EAJaren emendakin batekin, eta bertan esaten da, Eusko Legebiltzarrak estatuaren administrazioari eskatzen dio segurtasun indarrak bere eskumen esparruetara mugatu dezan. Eta segurtasun batzordearen baitan lan egitea eskatzen zaio benetako segurtasun beharren eta Gernikako estatutuan emandako eskumenen arabera. Iruditzen zaigu lehenengo puntuak eta bigarrenak ez diotela gauza bera, lehenengoan erretiratzea eskatzen duzue eta bigarrenean egokitzea. Eta onartuko bagenu, ez genu jakingo zer babesten ari garan. Bestalde, hirugarren puntuan izpide hartzen da plan bat, eta badirudi, zehaztu gabe gelditu zela, legez besteko proposamen horretan, baina guk dakigula ez zuen inolako biderik egin. Eta badakigu abenduaren 7an berriz aurkeztu duzuela, ez dakit antzeko legez besteko proposamena aurkeztu duzuena, antzekoa edo hori bera den, eta iruditzen zaigu hor dela aurkeztu beharrekoa, eta hor bilatu behar direla babesak.
ikusi denok garrantzi bera ematen diogun eta adostasunik lor daitezken. Uste dugu hau ez dela getxon konpondu beharrekoa, beraz ez dugu babestuko. Bai, arratsaldeon guztioi. Bueno, hemen gaur ekartzen duzuen mozio honetan, Getxoko kuartelari egiten den aipamena alde batera utzita, Eusko Legebiltzarrean aurkeztu egin duzue espada berdina horrelako legez kanpoko proposamen bat. Momentu honetan eztabaidatzeke dago, eztabaidagai dago, ni dakidanez gaur bai alderdi sozialistak eta bai gure alderdiak batera zeharkako zuzenketa bat aurkeztu diote zuen proposamenari eta goizeen nik uste dut datorren jabetean eztabaidatuko dala. Adostasun zabalena lortzeko asmoarekin, eskatzen dizuet lehenengo eskaera hori da, bertan bera ustea mozio hau, eta hortik Eusko Legebiltzarrean eman daiteken adostasunaren hildotik hurrengo batetan eztabaidatzea. Horregatik eskatzen dizuet bertan bera ustea mozio hau asmo edo gogo horrekin. Bueno, eskakizun gainean, ez dakit orain erantzun nahi baldin bau zuen, ze, karo, baietza ematen baldin bau zuen, ez da bai da gelditu iten da, behaz. Bai, bueno, hitz egin izan du gaurretik ere honen inguruan, legebiltzarrean dagoen adostasun negoziazioa edo adostasun batera heltzeko ireki den bidea behintzat, baina, bueno, erabakia da aurrera egitea mozioarekin, ekarri nahi izan dugu mezu hau berriro, behin baino gehiagotan ekarri izan dugu, eta gustatuko litzaidake beste batzutan eman den bezala, eztabaida egitea, eztabaidatzea honen inguruan, bai positibotzat jotzen dugu ireki den bide hori eta positiboa litzateke hemendik hilabete batzuetara gaia agian beste modu batean ekarrita adostasun gehiago lortzea, baina bai uste dugula garrantzitsua dela gaur ere gai honen inguruan eztabaidatzea. Eskerrik asko. Esker, Koditurbe. Bueno, horrela bada, Gasteizen jokatu dugu moduan, hemen berdin jokatu dugu, eta adostasun zabal horren bila ere, eurek, gure alderdiek, han aurkeztutako zeharkako zuzenketa hemen ere aurkeztuko dizuegu, ondo ikusten baduzue, ontzat hartzen baduzue, horren inguruan eztabaidatzeko edo onartzeko. Eta zeharkako zuzenketa hementxe dago. Horrela esaten du gure zeharkako zuzenketak. Lehenengoa, Getxoko udalak Espainiako gobernuari erreklamatzen dio bere segurtasun indarrak eta kidegoak beren eskumen eremu ertzira egokitu ditzan Gernikako estatutuan eta indarrean dagoen ordenamendu juridikoan jasotakoarekin bat. Bigarrena, Getxoko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio utz diezaiola bide judizialaren bidez segurtasun batzordearen itxartutako ertzaintzako kide kopurua zalantzan jartzeari eta oztopoa jartzeari ertzaintza euskal gizartearen zerbitzura dagoen polizia integraltzat hartzeko orduan. Inteligentzia mailan eta maila operatiboan lan handia eskatzen duen segurtasunerako Europar estrategia baten baitan, Gernikako estatutuarekin eta indarrean dagoen ordenamendu juridikoarekin bat. Hirugarrena, Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari eskatzen dio segurtasun batzordearen baitan lan egin dezala estatuko segurtasun kidego eta indarren Euskadiko kopurua egokitze aldera.
benetako segurtasun beharren eta Gernikako estatutuan emandako eskumenen arabera. Esan bezala, udal honetako Alderdi Sozialista, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalearen udal talde politikoak hartzen dizuete Gasteizen aurkeztu dizugun moduan, ez onartzekotan, abstenituko ginateke gai honetan. Eskerrik asko. EH Bildu dagokio zeharkako proposamen hori erantzun ematea, bai ala ez? Bai, eskerrik asko, eskertu nahi dugu egindako zeharkakoa eta proposamena, baina uste dugu hor termino sin kontzeptu batzuetan desadostasunak baitugula eta afindu beharko genituzkela eta horregaitik ez dugu onartuko. Baina eskerrik asko. Beraz, mozioa aurkeztuen moduan geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek nahi baldin badu hitzartu. Bai, barkatu, Santiago Sainz. Eskerrik asko alkate jauna. Nosotros no vamos, guk ez dugu mozio hau apoiatuko, lehenik eta behin Euskadi autonomia erkidego bada, Espainiakoa, eta ez dauka eskuduntzarik aireportu, muga, portuetan, horiek gobernu zibilaren eskuetan daude, beste eskuduntza batzu, Polizia Nazionalaren eskuetan. Horregatik, ez ezkoa bozkatuko dugu. Bestalde, ez dugu ulertzen, 11.2013 proposamena, zeren gai hau, legebiltzarrean tratatu beharko litzateke, eta ez Getxo bezalako udaletxe batean segurtasun nazionalari buruz tratatzeko tokia ez delako hau, ez ezkoa bozkatuko dugu. Gu poziken gaude, Getxon, Guardia Zibilaren kuartela edukitzearekin, eta proposamenaren kontra bozkatuko dugu horregatik. Eskerrik asko. Raquel González. Eskerrik asko alkate jauna. Mozio hau gezurrez asmatutako datuz beteta dago, pentsatzen dut gaiari dramatismo emateko. 5.500 efektibo daudelako Armada, Polizia Nazional eta Guardia Zibilaren artean. Esaten dituzuen 23.000-etatik urruti, ekonomia, 1.500 milioi diozue, ez da erdia ere. Baina, bestela, ertzantzak hirukoiztu egin beharko lituzke bere efektiboak. Beraz, ez dira kontuak ateratzen, ez benetakoak, ez asmatutakoak. Ez dago inolako auzi armaturik, hemen ez da auzirik egon, hemen hiltzaileak egon dira, biktimak daude. Baina, bueno, Espainiako armadak 200 pertsona erreskatatzen ditu egunero, Mediterraneo itsasoan tragediatik iesi. Espainiako armadak kontrolatuak dauzka gure atuneroak, arrantzaleak, piratek asaltatuta bizitza galtzeko arriskurik gabe. Guardia Zibila da, espainolek gehien baloratzen duten gorputze. Drogatonak dekomisatu dituzte Euskal Herriko aduanetan, zuek badirudi nahiko zenuketela gure kaletan saltzen egongo balira drogorik. Eta gainera, guztiek egiten dute lan, atentatu terrorista kruel, inutil eta diskriminatu bat saiesteko edozein talderena eta arena, ez bai litzateke lehenengo aldea izango zueten apurtzen duela edo talde jihadisteenak. Eta nerea gauza bat esango dizut, atentatu terrorista ez da banda jolas baten fruitua, kontatu dizuten edo sinistu nahi izan duzun bezala. Atentatu terrorista, heriotza da, barbaria, krudelketa, zuntxiketa, hori da gizaki batek egin dezaken basakeriarik handiena, eta hori gertatu ez da guk, zuek, zuen familiak, danok seguru eta salbu egon gaitezen, hauek hemen daude eta hemen geratuko dira, estatuko segurtasun indarrak, zea horiek, zuek ez bezala, gutariko bakoitzaren alde egiten baitute lan edozein ideariotakoak izan da ere. Rubia. Bueno, lehen esan bezala askotan ekarri izan du gai hau udal batzonetara, eta oraingoan ere gai antzekoarekin mozioa ekarri behar izan dugu. Sarri adierazi bezala, eta mozioan bertan jasotzen den bezala,
EH Bilduk Espainiako Polizia Nazionala, Guardia Zibila eta Espainiako Armadaren errepligea eskatzen du. Legebiltzarrean legez besteko proposamen, 11/2013 legez besteko proposamenarekin bat eginez, udalbatza honi luzatu nahi diogu Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari eskatzea, Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldean egin behar den errepliege plangintza eskatzea, ondoren legebiltzarrean aurkezteko. Eta ekarri nahi izan ditugun bezala, beste batzuetan beste hainbat gai. Zuzenean, instituzionek ez dauka horretarako eskumena, hori guztia berrantolatzeko, baina uste dugu garrantzitsua dela ere espazio honetan honen inguruko eztabaida eta eztabaida egiteaz gain ere posizio politiko bat adieraztea. Simbolikoa bada ere horrek eragina izan dezakelako bestelako instituzio batzuetan. Beraz guri ez digu balio ezateaz instituzio honi ez dagokiola, ze beste hainbatetan ere aipatu ditugu, eztabaidatu ditugu eta karri ditugu instituzio honi ez dagozkion, zuzenean ez dagozkion gaiak edo mozioak. Beraz, guretzako aitzaki hutsa hori aipatzea. Mozioan adierazi bezala ez dugu onartzen Espainiako indar armatuen presentzia gure herrian, nahikoa eta soberan daukagula uste dugu hemen erkidegoan indarrean dagoen indar polizialen ezarpenarekin, eta EAEn izan beharko lituzkeen polizioa efektibo gehiago dauzka. Bai, gehiago dauzka, ez dira datu faltzuak, eta horrela adierazten dira hainbat azterketetan. Hortaz, herri honek inolako agerizko arrazoi barik ez bada Euskal Herritarren zanpatzea, Europako herri armatuena izaten jarraitzen du. Ratioi buruz hitz egiten badugu, eta ere guk ere baditugu beste datu batzuk, herri honetan 130 biztanleko polizia bat dago. Ratoriek ez dute bat egiten inondik inora Europatik datozen gomendioekin, polizia bat 500 biztanleko. Hain zuzen, beste herrialde batzuetan askoz basoago den bitartean, Euskal Herriak Europako bataz bestekoa bikoizten du. Bai, bikoizten du, Rakel, bikoizten du. Gastuei buruz hitz egiten badugu berriz, polizia guztien urteko gastua 1.500 milioira ailegatzen da. Gastu jasanezina. Eta bururatzen zaizkigu beste 10.000 alor nondiru horre jendartari benetako mesedea egingo dionik. Hezkuntza sistema berriztea, ikerketa zientifikoan inbertzioak egitea, kultura eta artea, ez da demagogia. Radiografia honek ematen du aditzera zer nolako jendartea aurreikusten duten batzuek behintzat. Horrekin batera uste dugu ezinbestekoa dela egun Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen poliziaren ereduaren berrikuspena ere gertatzea eta bestelako polizia eredu bat sortzea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bestela boskateketara pasatuko ginateke, mozioaren alde. EH Bildu abstentzioak, jeltzaleak kontra, guk getxo sozialistak eta Alderdi Popularra eta Ciudadanos, bai. Beraz, bertan bera geratzen da, mozioa, eta horren gora pasatzen gara. 254. puntuan Ciudadanos taldeak aurkeztutako mozioa, udalerrian ezarriak dauden arrapala automatikoek diharduten ordu tartea zabaltzea. Santiago Sáenz. Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozio udalerrian ezarriak dauden arrapala automatikoek diharduten ordu tartea zabaltzeko. Getxok sarbide mekaniko bikainak ditu udalerri osoan, esate baterako bide zabar, zein, Salzedoko arrapala mekanikoak edo Alango, Villamonte, Aiboa eta Abarreko igogailuak. Ukaezina da sarbide mekaniko horiek erosotasunak ematen dizkiela Getxoko herritarrei. Horretarako instalatu ziren eta hori izango da mozio honen izpidea ematen dizkiguten erosotasunak handiagotzari buruzkoa baita. Getxoko Ciudadanos taldeak funtzionamentuko ordutegia pixka bat handitzea proposatu nahi du, izan ere horrek erraztasun gehiago ekarriko lituzke batez ere inguruko zonetako langilei, beren lantokietara joaten direnean sarbide mekaniko horiek erabiltzeko baita merkatariai ere oinezkoa dendetara joan ahalko bai lirateke. Zehazki, gure ustez, sarbide mekaniko gehienetako funtzionamentuko ordutegia soilik ordubete aurreratzea nahiko izango litzateke horien erasotasunak nabarmenean handitzeko. Horren adibiderik argiena, Aiboako igoigailua da gaur egun 7etan hasten dena funtzionatzen,
eta proposatzen dugun ordutegiaren gehikuntzarekin 6etan hasiko litzateke funtzionatzen. Gauzak horrela, Metro Bilbaoko jarduera hasieraren orduarekin berdinduko litzateke. Aiboako igogailua ez da kasu bakarra, gauza bera gertatzen da baita Bidezabaleko arrapala mekanikoetan, hau da, 6etan hasiko balira funtzionatzen jarduera hasteko orduan metroak daukan bere izango litzateke. Izan ere uste dugu udalerriko arrapala mekanikoen jarduera hasteko ordua ordubete gehituko balitz, aldatzak 7etan lanaldi hasten duten langileentzako direnak igotzea erraztuko litzateke. Halaber, Ereagako igogailuaren kasuan, Ciudadanos taldearen ustetan, funtzionamentu orduak aldatu beharko lirateke ere kasu zehatz honetan lanaldiaren hasieran zein amaiera. Zehazki bere ordutegia urteko gainerako hilabeteetan aldatzeko eskatu nahi dugu. Hau da, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila eta urria ez diren hilabeteetan ez da Gabonetan ere, horren bestez, gainerako hilabeteetan izango luken jarduera ordutegia 8:30, 9:00 izango litzateke. Ziur gaude adierazteko igogailuak denbora luzeagoan funtzionatzek langileen mugimendu arrestako lukela eta hori guztia dela eta udaltalde honek ondorengo erabaki proposamena aurkeztu nahi du. Lehenengo, udalerriko sarbide mekaniko hauen funtzionamentu ordu betean gehitzea, bere funtzionamentu ordutegia onutegia izan dadin. Goizeko 6etan az dadin, Salzidun, Bidezabal, Villamonten, Alangon eta Aiboan. Eta bigarrenik Ereagako igogailuko kasu berezian, honako hilabeteetan bere hasieran naiz amaiera ordua ordu betean gehitzea proposatu nahi dugu. Urtarrilean, batean izan ezik, otsailean, martxoan, azaroan eta abenduan, 24, 25 eta 31 ezin, izan ezik 8:30 9:00. Eskerrik asko. Vamos a presentar una transaccional. Ciudadanos. Bueno, ahora lo digo. Es una enmienda que propone cambiar la propuesta de acuerdo y dejarla en los siguientes términos. Primero, analizar los datos de viajeros y viajeras para ampliar en el próximo año los horarios de funcionamiento de los ascensores públicos del municipio con el fin de optimizar el mismo al tipo de uso al que responde. Y segundo punto, analizar la posibilidad de incrementar los horarios de las rampas mecánicas valorando en la propuesta de decisión las molestias generadas por el ruido derivado de su funcionamiento. Beraz, zergako proposamen hori mahai gainean dauka Ciudadanosek eta eurak edo zuk erabaki beharko duzu. Sí, nosotros la vamos a aceptar. Eskerrik asko. Onartuta dago eta onetzita. Bai, nola gauden gaur. Berak aurkezten baldin badu zeharkakoa, bai. Bai. Arrazoiak oso. Bai. Bueno, beraz, jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu, xea momentua, Kike Prada. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aurreratuko dugu emendakinak osatzen dituela gure zalantzak. Guketi jakinarazi nahi dugu aurreko batzordean, dagokion batzordean aurkeztu genuela, eskaria egin genuen, arrazoizko eruditzen zitzaigu, bideragarri ere bai, eta hitz egin genuen ordutegiak zabaltzeaz hau esan da, bueno, bagenekien gobernu taldearen erantzuna, elementu bakoitzaren berezitasunak izan da, han esan zitzaigun baloratua izango zela, gai honen jarrepen bat egiteko asmotan atera ginen azkeneko batzorde horretatik. Hori da gure asmoa, zerbitzu aldenen neurrian zabaldu da dila.
akordio proposamen bat, noski kontutan jartzotzen zituena, zaratak, gogaipenak auzotarrei, hori esan da, eta elementu bakoitza aztertuta, ez dezaguna ahaztu, goizeko zazpietatik, gaueko 11-etatik goizeko zazpietara, atzeden orduak direla, 6-etatik zazpietara. Ikusi beharko litzateke, beraz, emendakinaren bidez landu daitezke, eta gukek beraz alde dago. Mozioan bikaintzat jotzen dira, uste dugu hobetu daitezkenak batzuk ematen dituztela arazoak, denok nahi dugu elementu mekaniko horiek ongi funtzionatu dezatela, eta mozioari emendakinaren bidez egiten zaion osaketa kontuan izan da, aldeko botua emango dugu. Lehenago buruan abstentzio baldin bageneukan ere. ¿Alguien más? Lehenik eskerrak Eusko Alderdi Jeltzaleari, gobernu taldeari, baita talde sozialistari ere, transakzionala aurkeztu izan da, baita guken jarrera ere, aldeko botua emango dutela jakitean. Guk ere aurreko hirigintza batzordean aurkeztu genuen proposamen bat, gai honi buruzko proposamen bat egin genuen, Algortako biztanle batek ekarri zigulako bere kezka, eta hiritarren eskabidea kontuan izan da, erabaki genuen mozio gaur ekartzea. Eskerrik asko guztioi. Joseba Arregi. Datu batzuk ematearren, garrantzitsuak izan daitezkeelako, Nereagako igogailuan 2015ean 351.000 bidaiari izan zituen. Aurten gainditu egingo da zifra hori iaz, eta gogoratzen baldin baduzue ordu betean gehitu genuelako Ereagako igogailuaren funtzionamentu ordutegia, eta badirudi emaitzak ematen dituela. Egia da, oreka gai hauetan, batez ere arrapala mekanikoen kasuan, batez ere etxe bizitzetatik gertu dauden kasuetan, gogaipenak ekar ditzakelako, baina uste dugu sistema honek asko errazten duela, mugikortasuna, irisgarritasuna desnibelak dauden kasuetan. Eta Migueli esan behar diot, 5. aukera ere badaukagula. Gaia municipala bada, eta erabakitzen badugu, gure lan planean sartuko dugu. Eta baitere, esan oso erraza dela mozio bat onartzea, eta gero aurrekontuak negoziatzera joan, eta gero presentatutako mozioen akez apoiatzea. Beste onartzen dituzten mozioekin, besteenak dira eta punto, ez, koherenteak izan behar da. Mozio bat aurkeztu plenoan onartzen bada, gero aurrekontuetan, aurrekontu partida bat onartzea ere. Kike Prada. Itxa Iñaki Gamero hori, bozeramaileen ronda pizka zabaltzeko. Bai, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Gracias, Kike. Eskerrik asko, Kike. Guztion buenismo hau aprobetsatuz, dirutitan ados gaudela eta eskatu nahiko genuke ez bakarrik errampen ordutegia, baizik aiboa geltokitik erresidentzia aldera errampa bat egiteko, edo udal aldera izan daiteke, edo ambulategi aldera. Orain gutxi hemen, osoko bilkuran jaun batek eskatu zigun bezala, eskertuko genuke besterik ez. Kike Prada. Había dejado tu micrófono. Gracias, eskerrik asko. Iñakik esan duenaren bidetik, bai. Onak, obegarriak eta zabalgarritzat,
Badago, Portu Zaharrean beste igogailu bat, Bilduk proposatua, eta, Josebak bibide ireki dituen ezkero, bakarrik esan gaizki ulertu ez badut, gauza zehatz hauetarako partidak, hau baldin bada baldintza aurrekontu osoak onartzeko, komplexua da hori, orain zerbait zehatzari buruz ari gara. Eta aliketa zerbitzurik onena eman dadin eskatzen ari gara, eta denok horretan baldin bagaude, zorionak guztiontzat. Eskerrik asko. Gaz baldin badu inork hitza eskatzen, bosketara bai. Mozioaren alde, Ciudadanos, hau batez, honetzita. Mozioekin amaitu dugu, baina pendientea geneukan hasieran azalduan moduan 224. puntua, hain zuzen Iñaki Amorrutu Martínez jaunak zinegotzi kargoari uko eginda berri emateari dagokion puntu hori. Beraz, idazkari jauna, aurre egingo dioguni. Batzoraren proposamen hau da, Iñaki Amorrutu Martínez jaunak udal honetako zinegotzi kargoa utzi izanaren berri jasotzea. Bigarren, modu berean, Juana María González Martín Andrea kargoa utzi izanaren berri jasotzea. Hirugarren, erabaki honen ziurtagiria hauteskunde batzorde zentralari igortzea, hautetzi izaeraren egiaztatze gutuna egin desan Enrique Olaso García, hautagaiaren alde. Udalbatzar honen iritziz ari dagokio sortutako utxunea betetzea. Beraz, eginda dago, eta galdezken esparrua geratuko litzateke. Boskatu behar da? Beharrezkoa da akordio bat hartzea, tramitatzeko aldaketa. Nik ez daukat problemarik, baina... A ver, ina, el micrófono. Ez da onartzen, Iñaki Amorrutu dimititzea, eso es dimititzea, cargo hartzea, o sea, lo que único que se acuerda es que la corporación toma conocimiento. Kontua ez da onartzen den ala ez demisioa hori ekintza pertsonal badelako, baizik ordezkapena da. Toma de conocimiento horren alde. Hau batez, honetzita geratzen da, eta gure aletik Amorrutu jaunari gure desiorik onena, hemendik aurrera daukasun ibilbidean. Eta galde esken esparruan sartzen gara, ez dakit zinigotzien aletik, galde eskeren bat baldin badagoen, eta ez baldin badago, amaitu ematen dugu ja, osoko, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Iñaki gure aldetik kontrario politikoa garen arren, oberena opa dizugu, hitza hartu dut alkate jauna, tradizionala den bezala nire taldean data hauetan, batzuei gustatzen etzaien arren, hiritar guztiei, eta noski zuei, beti opa duguna, osasuna eta lana, opa dizuegu, eskerrik asko. Maitutzat eman nahi nuen osoko bilkura noski ere. Aipatuz eta deziatzen guztioi geratzen diren festetan ondo pasatzea eta urte berri onden hoi nola ez, hemen gauden guztiei eta gure auzokide guztientzako ere nola ez. Beraz, horrela, ematen dugu maitutzat. Mila esker.